29an goiz osoa emanen duguaren testuak irakurtzen. Entzun nahi? Eta Jon Alonsok bidador pastorala idatzi zuenez, pasarte batzuk jokatzen ere ausartuko gara. Biurdana institutua. Oroitzen alzara aire zabaleko jinkanez, lagun berriez, txangoez eta monitore jator hartaz, ederki pasatzen genuen, ez da? Eman seme alabei uda zoragarria Rural Kutxako haur udalekuen bidez. Kirola, abentura, dibertsio handia. Informazioa campamentoscajarural.com. Rural Kutxa, badabil. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 9480603 Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Euskal Herria Irratia. Orain, lizentzia ofizialarekin. Beti zuen baimenarekin. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egunon, entzule goizeko 9 eta 4 minutu dira Euskal Herria Irratia zurekin. Apirilak 25 ditu, gaur bezalako egun batean, 1874 urtean jaio zen Bolonian Guillermo Marconi, irratiaren asmatzailea, ingeniari elektrikoa, fisikako Nobel sari baten irabazlea, telegrafo elektrikoa garatzeagatik ezaguna. Marconiri zor diogu gaur goizean, zuek eta gu elkarren artean egotea, Marconiri zor diogu lanean aritzea, bihotz-bihotzez, eskerrik asko Guillermo edo Gilen. Astelena da, esan bezala, eta astelenero legez, futbola mintzagai gurean. Atzo gorritxoek jokatu zuten partiduaren analisia jasoko dugu Aritz Agirreren eskutik. Asteak utzitako txio interesgarrienak hautatuko dizkigu ikertubia Twitterlariak. Santi Leone librepensalariak aktualitatearen dekalogoa osatuko du. Ardatz nagusi bi gaur. Pablo Iglesias, Podemos alderdiko idazkari nagusiaren bizita Iruñera pasaden ostiralean eta UPNren kongresua atzo baluarten. Aitor Zandueta ardi latxekin amesten zuen Androidaren eskutik teknologia, zientzia eta frikismoa saioaren azken zatian. euskalherriirratia.eus FMko 91.4. Metropoli Forala. Egunon, Juan Cruz Lakasta. Egunon, Peio Arginarena, egunon Metropoli Foral Darmaiteok, eta egunon Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Kaixo, egunon. Zemuz dabiltza. Osongi. Hor ez tabai dauki dugu erredakzioan, Grandola Vilamorena, jarri du Mikel Bujandalan kideak, Portugalgo iraultzaren, Krabelinen iraultzaren urteurrenean, eta nik nioen sekulako kanta ederra dela, hor erredakzioan batzuek zioten, goizeko ordu hauetan jartzeko, tenore honetan jartzeko, akaso apalegia edo... Ez dakit banik, ordu hauetan kaina gehiago sartzen balin baduzu, ez dakit obea edo okerraga gote. Niri asko gustatzen zait, Jose Alfredoren, Jose Alfonsoren barkatu, kanta hau. Ederra, ezin kanta ederra gorik hautatu iraultzara deitzeko, ez da harritzekoa gero Krabelinak loratzea iraultzaileen fusiletan. Ni asko gustatzen zait. Urtero jartzen dugu irratian, badakizu.
Urtero jartzen dugu urtero, bai. Badaude zenbait kanta markatze dutena denboraren joana Euskal Herria irratian. Egu berrietan berruz karbonatus est. San Simon eta San Jura, Grandola Vilamorena, badaude horrelako mugarri batzuk, musika mugarri batzuk ezinbestekoak. Niko goan dut behin, oso aspaldi, kuadriakoekin Algarbera joan ginela, Portugalera, eta sartu ginen afaltzera, alako taberna batean, eta hor zuzenean ari zen talde bat musika jotzen, baztakit rock and rolleko aspaldiko kanta ezaguna, Rolling Stones eta Beatles eta horrelakoak. Eta alako batean, Che Guevararen kantua jo zuten, eta atentzio eman zegoen, aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, kanta hori. Eta handi gutxira Grandola Vilamorena. Eta antziren guziak altxatu ziren, ukabila altxatu, eta kantuan hasi ziren. Taberna izteko tenorean edo, kontua alderdi komunistaren taberna zela, herriko taberna baten antzekoa edo, eta ez ginen jabetu sartu ginelarik, oso gauza ederra, espaldiko kontua. Bueno, tira, Grandola Vilamorena, bestalde atzo, Nafarroaren eguna, edo bi Nafarroen eguna, ez da hori ere aipa genezake, batetik, gorrin bai, Nafarroaren eguna sepatratismoaren kontra, eta lehendabizikoz Nafarroako lehendakaria, Barko Sanderea, eta Iruñeko alkatea, Joseba Asiron, baina beste Nafarroaren eguna ere ospatu zuten Baluarte aldean, ez da, egun berean, kasualitatea, batek daki, baina egun berean egin zuten UPNren kongresua, horrek atentzioa eman dit, ez da, biak aurrez aurre, edo biak elkarren ondoan, edo biak elkarri bizkarra eman da, galdera asko egon daitezke hor, gero ginen dizkiogu Santi Leone pentsalariari. Bueno, tira, altxatu beharko dugu pertsiana, ezta? Beraz, arren otoi eta favorez, Igor Pertsianar favorez! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Astelena izan da umezurtz gara, prentsa euskara hutsez irakurtzea maite dugunok, berriaren zenbakirik ez, erran nahi baita. Foru prentsak UPNren kongresuari begira zabaldu du. Diario de Navarrak lauzuta bera, UPNren gobernua berreskuratzeko erronka bere egin du espartzak. Azpi titularretan irakur daitekenez, botoen 83%rekin berrautatu dute alderdiko presidente espartza jauna, Agoizko alkate ohia, eta indar erregionalistako batzorde eragileko 75% berritu dute. Atentzioa eman digu Kordobiako egunkariaren azalean ez dagoela espartzak egindako diskurtsoaren arrastorik. Diario de Notiziasek ordea bai, Diario de Notiziasek mami horri heldu dio, goiburu nagusia, UPNen bere lidergoa indartu du espartzak botoen 73%, esanen dugu, 83%rekin eta diskurtso frentista batekin. Azpi titularretan, espartzaren pare bat perla. Nafarroa Euskal Herrian sartu nahi dute pistolekin edo gabe. Eta gobernura itzurezkero UPNek eremuz euskaldunean de ereduan ikasteko eskubidea ukatu eginen du. Garan aldiz, tortura ipagai nagusi, ikarketa ofizialak dagoeneko 5.022 tortura lekukotza bildu ditu. 2075 kasutan biktima aske geratu zen. Pako Etxeberria forentsia egiten ari ikerketa Eusko Jaurlaritzak hala eskatuta. Foru prentsan aldiz azaleko irudietan Osasunako entrenatzaile Martin Monreal Osasunaren gola ospatzen ikusen dezakegu. Diario de Notiziasen Arrizabalagako entrenatzailea salto egiten ari da eta keinu hori metafora bihurtu dute goiburuan. Jauzia igoeraren bila. Diario de Navarran korrika batean ageri da Martin Monreal eta hori ere metafora bihurtu dute. Osasuna bia da bizian, igoeraren bila. Garan azkenik hainbat emakume edadetu, atzo intxorta egunean emakume erresistenteei egin zieten omenaldian, goiburua egiaren iturritik edan nahian. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa, gara Austrian eskuin muturrak presidentetza lor dezake. Diario de Notizias, jendetza Nafarroaren egunean, haien artean Barkos lehendakaria. Diario de Navarra, mozkorturiko gidari bat lo geratu da Iruñeko semaforo batean. Onaino gure prentsa irakurketa, espero dezagun, gure Igor Eskudero ezkeratzea lo. Soinu mailaren aitzinean ezagun mozkorturik hori biztan denez. Atera gaitezen, putzu ilun eta sakon honetatik, atera nazazu otoi. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko Osasunetxearen ondoan.
9:12 eguneko argazkiaren tenorea. Elurre Iriarte, egun hontan ere zuenean aurrera. Gauza bera. Gaurko argazki hautatzeko zailtasunak izan ditut. Ez nekien laurbetean Elizondon izan genuen aroztegiako proiektuaren kontrako manifestaziokoa ekarri, edo atzo Baigorrin ospatu zen Nafarroaren egunekoa. Biek ere barnak mugitu baitazkite. Eta hartu naiz biak jarditu dela, mugitu zaidan hoi kontatzeko, eta biak hautatu ditut. Jendez gainezka dauden bi argazki. Atzoko Nafarroaren egunean mugarik gabeko Nafarroa aldarrikatu zuen aratur bildutako jendeak. Nafarroa bakarra, mugarik gabekoa, separatismorik ez erraten zuen kartelak. Launbetekoa ere alatsu, mugarik gabeko Nafarroa. Hau da, Nafarroko gobernuak baztanderripatu digun mugarik gabekoa. Ematen baitu, hainbertzetan aldarrikatu dugun aldaketa, baztanera tailegatzeko arazoak dituela, mugak. Izpegikoa muga administratiboa da, baino lausoa. Goiti eta beiti aize ibiltzen gara, eroso. Belatekoa berriz, ofiziala ez, baina indarra hartu du azken hilabetetan. Oiote zen Nafarroan eman behartzen aldaketa bat. Muga izpegitik desagertu eta belaterat mugitzea. Galdera erretorikoa delakoan, hortxe utziko dugu, estimata dago elurre eta gaur 8 arte. Aio. Ongi bizi, guk aurrera segituko dugu Metropoli Foraleko karriketan zehar paseoan, Mikel Bujanda lankidearen eskutik, egunon, Mikel? Egunon. Beti bezala, eguneko albiste agenda dakarzu besapean, nondik helduko diogu. Hoxe da, datorkigunari begira, hemen albiste kontaketan beti, gertatua, baina belatxe, zer datorkiun, hemen ez da, denbora askorik ez da izaten, sosegatzeko, lixeritzeko, etorri zaiguna eta beste, baina, hola izaten dira gauzak. Esan nahi dut, ziurazki, atzo edo asteburuan gertaturikoek ere ematen jarraituko dutela, zer esana eta zer kontatua esate batako, parlamentuan, astelenero bezala, goizonetan izan den bilkuran, mintzagaiak agertzen dira, eta UPN-ek egindako planteamendu akaso baita ere, hor ostiralean, Podemoseko buruzagiak egindakoak, harrek ere utzi zitu mezuak eta oi hartzen esan dutenak. Elkarrizketak ere utzi zituen eta atzo irakurri ahal izan genituen eta horrek ere eman du. Ni arreta eman dit niri UPN-eko buruaren diskurtsoaren moderazioak, ez da? Moderazio iragarri baitzuten eta sekulakoak eta bi bota zituen. Gertatzen zaiena da hori esatu. Zentzutu behar dugu eta euskara fobiatik atera beharra daukagu, baina geho barnetik ateratzen zaiena da euren izaera, hori da. Esaldi luzea egin zuen, euskaldunizazioa, Euskal Herria eta pistolak aipatuz. Esaldi berean, esan dut, punturi gabe, esaldi luzea zen, baina punturi gabe denak lotu zituen. Hori biztan da, eta horre zer dagoen, da ze estrategia, eta erabiltzen dute. Beti egin izan dutena da, asmatu, leporatu ustezko intentzio bat etxaiari, eta gero mamu horren kontraio, ez? Eta mamua da, euren planteamendu baina, eta gero intentzio izugarri gaiztoa da, hor pistola eta euskera eta guzia horre elkartuta ematea eta gero ez da horren itxusia edo, baina atentzioa emateit nola egiten ari diren lehen oposizioak egiten zuen gauza bera, esan dute zait ideia berririk ez duten edo zein den kontu, baina konparaziora dagoeneko hasi dira erregimena aipatzen. Erregimen regionalista zen lehen eta atzo espartzak erregimen nazionalista esamoldea erabili zuen. Ora hitzak ez dira inozoak badakigu, hitzak karga handia dute eta zu lortzen badima duzu etxaia estigmatizatzea eta asoziatzea kontzeptu batzurekin eta puska handi bat irabazioz. Dira esamoldeei, terminoi, hitzei, edukia kentzen, hor edukiz usten eta beste eduki bat eransten, ez da, hori eskuineko think tanken jarduera oso ohikoa da, eta akaso horrelakoetan ari dira, errelatoa eta errelatoak, orain arteko errelatoak eta aldaketara eraman duen errelatoak indarra galdezan. Baina, irutu zait, ez dakit, biratu beharko da, edo esan duzu batzuk itzaldiak arri dutela, besteak ez, ekonomiari buruz ez dute referentzia askorik egin, ez? Egoera ekonomikoaz eta beste ez dakit,
Atentzio eman dit, moderazioaren esan dut, eta atentzio eman dit, moderazio iragarri zuten, gero bete ez, Diario Navarraren azaldean, etzegoen Espartzaren hitzaldiaren edukiaren arrastorik. Horra aipatu dute zenbat boto lortu dituen, eta besterik ez, adierazgarri esan daiteke, balirudik, Ordobilako egunkariko buruen irudikoz ez delako menigarria horren muturrera jotzea. Gero haiek ere jotzen badute ere, baina tira. Lehentasuna eman diote, guztien babesa duela, eta beste. Claro, baina ez... azki titularretan sartzen alduzu zerbait ere. Emanen du horrek, eta gero balizko hauteskundeak eta gero jira birakado eskaulo, baina kontu berriak ere badatozkigu. Aste honek ekarri behar dizkigunetan, esate baterago, maiatzare lehena dagoelako hemen bukaeran, beste ere, aprilaren azken astean egonik, urtearen lehen laurdenak enpleguan EPA eren bitartez eman duen eta ezagutzera eman behar ditut ez da egunetan, gaur ez, baina hurrengo batean aterako da informazioa. Eta beraz, arlo sindikaletik badatoz notizia maiatzaren lehenaren ospakizunaz, eta ez da honegatik edo delako sindikal gintzatik datozen informazioak, ela sindikatuak behintzat horra agindu du, informazio berri bat, Nafarroko enplegu zerbitzuaren auzibidetan eta ze pauso edo gauza zertan dagoen, eta gero bestetik irakaskuntzako sindikatu, hiru sindikatuk, LAB, Esteilasek eta ELAK, bada LOMCE, lege organikoari buruz duten posizio bateratua izanen duten mintzakai. Zer gehiago, parlamentuko agertu dut, Partido Popularrak interesa du, joan den ostegunean da parlamentuan hor gertatu zenaz, tortura salatu eta haiek zergatik aipatuak sentitzen diren, kazetariak deitu dituzte eta agertuko dute euren ikuspuntua zein den. Eta hau etxe ditugu, gero Iruñeko udalari doazkionak ere bai, batetik alkateak, Joseba Sironek hor zautzen emanen du nola egin nahi duten, eta nola mandatua egin lan bat egiteko gerra zibilan da frankismoaren denboretan, hemen Iruñan izandako giza eskubideen urraketai buruzko txosten bat egiteko, eta UPNek aldiz guztiz bestelako gai bat atera nahi du, aspaldian isilik dagoena, konpainia kalearen 3an dagoen okupazioaz, eta hor deklarazio baten proposta eramanen du UPNek. Eta horlaxe daude, beste gai auzi bat ere bai, auzi izandako bat, joan den udan gogoratu Euskal Herria Bilduko alkateak eta utetxiak salatu zituzten eta auzi haiek ezerezian gelditu dira eta hoi ere. Aipatu nahi dute Euskal Herria Bilduko alkate multzo batek bai behintzat. Hau etxek dauzkagu, beraz, aste buruak utzitakoak alde batetik, aste hasi berri honek iragartzen dizkigunak, gaurko honetan ez dugu hemen aipatu, etzegulako atera, baina aste honek ere beste elementu bat, beste interesgune nagusi bat badu. Festa, txantrean. Baita ere, ez literatura, Jon Alonso, eta esan Bilbane institutuan eta merezitako omenaldia. Omenaldia, eta, baina omenaldiriko erena delanak ezautzea eta lehitzea. Eta, autore emankorra da, bentsat azken boladonetan, liburu eta libreto eta hien egile, eta, bere hitzaldia asteazkenean kondestablen, eta gero zera ostiralean berriz irakurketa bertso saioak ere, arras intereseko datozkigu, eta beste, baina, momentuz zemetxe, eta horixe. Kanta Grandola Vilamorenari gertatzen zaio kanta beraren edertasuna ote den edo kanta horrek zer gogora ekartzen duen da, kopulatiboa eta ez disjuntiboa. 42 urte. Ni matematiketan. Dola 42 urte gertatutakoa da, eta urte batzuk badira, eta urtetsu xamar izan behar da, kanta horren edertasun konnotatibo eta denotatiboa. Eskarakinta berekoak hori argi gara bedi oso kanta ederra iruditzen bazaitere. Baina zerbait esan behar dizu, ere esan nahiaren aldetik. Bai ba. Horitxe. Ederki Mikel, bada estimatua dago, eta guk jarraian egunero bezala kale gorrira eginen dugu salto, sarerik gabe, hau da, Gido Irigar. Metropoli foraleko kaletarra.
Balerdi taldeko perkusio jotzaile San Francisco ikastetxe publikoko atezain, aita familiako Sergi Barrola Zara. Zer moduz Zara? Ongi eta zu Juan Cruz. Ongi, hemen eztabaida dauki dugu. Eztabaida erredakzioan, ez mikrofonaren aitzinean. Bakizu gaur Krabelinen iraultzaren urteurrena dela, Portugalgo iraultzarena, erran nahi baita, eta hor Garandola Vilamorena kantua jarri digu Mikelek albistegiaren amaieran, eta erredakzioan batzuei nahiko aspergarria eta apala iruditu zaien, niri ikaragarri ederra iruditzen zait. Zu bezalako puntako musikari batek ze iritzi du honen inguruan? Bueno, a ver, astrena da, Juan Cruz, mesedez. Ze kantuari buruz, eta ze Klabelin eta ze Kristo. Ez dut ezagutzen ezak ze kantu den hori. Ez da gizu zinden Garandola Vilamorena? Hombre, a ver, jarri datu berriro, eta igual aspantuko dut. Txari da Igor Eskudero lokalizatu nahian, badakizu irratian zabaldu zutela Jose Alfonsoren kanta hau, altxamenduan parte hartu behar zutene, jakintzezaten unea iritsia zela, nola baiteko keinua edo seinalea izan zen horretarako altxamendurako. Aha. Eta gero badakizu Krabelinak loratu zirela fusilietan. Badirudi badaukagula, hartzeko modu. Terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade. Gustatzen zaigu, ala etzaigu gustatzen. Eta bueno, ikaragarri, baina ni gehiago naiz power pop estilokoa. Jabetzen bazara nik uste dut arrautzekin ari direla atzetik perkusioa jotzen. Igo biso bat? Ez, badago efektu bat. Ra. Bai, haitzen arrauzea. Arrauzea gorreak izango zen. Behirazatzu, Klabelinen revoluzio horretan, antxe zegoen nire aita. Ez da ia izanen. Bai, Lisboan zegoen, ez da egizertan, lan kontuak eta zirela, eta Lisboara tokatu zitzaien jatea, segurazki kamioiren bat edo saltzera, eta antxe zegoen. Eta, bueno, nire aita oso, bai, eraman barko zenukete irratira egun ematean, bueno, lastima euskaldunaz dela, ezta? Baina bai, nire aita nahiko olako historiako une sonatuetan eta ibilia da. Bakizu, irakurri alduzu nola da, Leiotik jauz egin zuen aitonaren historia hori. Bai, komiki eleberria edo, bai. Bueno, pues nire aita horrelako, personaje horrekin alderatu daiteke. Zeren gero Bilboko 80 gutxiko horretan ere ibili zen, ibaia bora egin zuenean eta antxe zegoen aita, eta bai, eta aitak kontatu izan dit, hori, bertan tokatu zitzaiola Lisboan egotea, eta bezakit kantatuko ote zuen, arrautza joko ote zion, norbaiti seguro. Gure kolaboratzaileak bereziak dira, gure kolaboratzaileen gurasoak. Izan ere, oroitzen naiz, beste behin Zaldieroak Patxiguartek, zure kintako kolaboratzailea kontatu zigula, bere aita... Eta errintzi horreko nire... Bai, hori da. Bai, pisu berean bizi ginen, bai. Hori da. Bere aita Pedro Sinagaren laguna zela. Bai, bueno, Jose Mari Patxiren aita, en fin, personaje bat zen Iruñan. Zenketetan eta zaditua, eta operan aitua ere, eta, bueno, personaje... nahiko, benetai jotzen zion palo guziei eta antzibiltzen zen Jose Mari. Horitzen naiz kontatu zigula Patxik, Pedro Sinagak Madrilera joan behartzuelari, kola jada deitu zutelako, ez da, aktore lanak eta egiteko galdetu ziola Patxiren aitari. Esadazu egiazko laguna, bai? Eta Patxiren ama segurazke Pedro Iturralderen laguna izango zen, nire eta bezala faltsesekoak baitira. Seguru asko. Eta Patxiren ama ere sekulako pertsonaia. Ez, nioen galdetu ziola Pedro Sinagak, esadazu egiazko laguna baitzara, guapoa naiz? Pedro Sinagak, nik uste duk izan hori beti duda horrekin biziko zela, ez da? Eta horregatik zela horren seduktore eta paper horren jabe izan zela, ez, beti, Pedro Sinaga. Eta hola, eta aizu, txantrako festak heldu dira. Bai. Halako batean,
Alako batean markatu ja, iragan asteburuan euki ditugu sanduzelaikoak, horiek markatzen dute festen hasiera. Eta festen hasiera markatu, eta azar oraino ditugu festak, bukatu da hemen kontakeria. Zaharroi ateratzen zaiguna da, ja azaroan gaude, ia. Esan dute, ez? Ez, nik uste dute, badagoela joera, ez da, adinean aurrera egin ahala, ja San Fermietan gaude. Esan dute, segunda gaur, apirilaren... Oita bosta, bai, Karabelinen iraultzaren, apirila, txantreako festa, San Fermietan gaude, edo ikasturtea amaitu da, edo lehen hezkuntza amaitu dute, edo ez dago joera hola pixat? Ikasturtea amaitzeko aurten hori, azte zanduan hola oso goiz izan den, aurten azken hilabetekoa gogorra tokatzen zaigu, Bai. Esatu dut hori, baina, seguru asko, hola, ez lehen hezkuntza, baina bai, batxillergoan etorrela notak hobeak izanen dira, eta unibertsitatean ere bai. Izan ere horrek badu ere, esan dut, askotan, bueno, aste santutik aurrera ikasiko dut, ez? Hori da oso ohikoa ikasleen artean. Orduan, iruileko laburra balin bada, denbora gutxiago ikasteko, eta nataka kaskarragoa, galdiz, iruileko luzea balin bada, bueno, hor badago tartean diagoa, ez? Bueno, ezakizu, baina nik ikasle garaitan, aurreko astean azten nintzen ikasten. Eta, bueno... Aurreko egunean, ez? Aurreko egunean, ez, baina, bueno, aurreko astean, bai. Eta ikasten, ezakit, bai. Errepasatzen, ez, hartzen, ze totxoa genuen aurretik, eta aste bete bestik ez zitzaigula gatzen, azterketarako. Eta, hola, bueno, ez, txantrako festetakoa diote, bueno, pues... Barkatu, baina agur bero bat, oraintxe irratia entzuten ari diren ikasleei. Segurazko, baten bat hariko da, irratia entzuten, eta esaten, bueno, orain zarak amaitzen duenean hasiko naiz ikasten, edo amaitzen duenean harrikoa hasiko naiz ikasten, edo beti bat zegoen horrelako, ez da? Seguru kinka horretan badagoela entzuleren bat, berari bereziki agur bero bat. Bueno, eta hoian dagoen ikasle horri dire agur bero bat. Eta jarrai izala horrela. Eta ez ezala, eta ikase saltela gainean nahi dutena. Pero en total, panorama daun bezala laborala taula, bueno, ez ezatela planteatu hori, ez ikasiko dut horrela, irtera laborala izango duen zerbait. Begira, tokatu zaita azken urteotan, itzaldi bat baino gehiago ematea institutuetan, batxillergoan daudenei, kazetaritzaz eta kazetaritza ikasteak zea aukera dakartzan eta horrelakoen gainean, eta beti ematen diet gomendio hori, esatea denien naiz inor gomendioak emateko, baina pasaizo bat kontatuko dizuet. Ikasten hasi nintzenean, esaten zuten magisteritza ikastea zela denborra alferrik galtzea, etzegolako bat ere lanik, eta asko zobea zela kazetaritza ikastea. Enuen nik horregatik egin, nire kazetaritza gustatzen baitzitzaidan. Baina, egun magisteritza ikasi zuten lagun guziek lana dute, hainbat oposizio izan dira, eta nire belaunaldi arrastasunak ukituzte sartzeko, eta aldiz kazetaritzan sekulako langabezia daukagu. Beraz, batik daki 20 urte barru edo 10 urte barru, 15 urte barru nola gonen diren kontuak. Nik altezaintza ikastea gomendatuko nieke guztiei. Oso lanbide divertigarria baita, jendea ezagutzen duzu. Lanbide hezkuntzako titulua, ezta? Bai, bueno, asko ikasi behar da, atezain izateko izan ere, bueno, jende asko etortzen zaite esatea, baina ze hierongi bizitzaten atezainak eta zela politata, zer dutegi hona eta, bueno, pues haizu, ikasi izatzu, atezain izateko. Ikasi izan bazenu, ez? Ez, baina maestrak eta etortzen zaizkit, eta guzti. Notarioa izatea bezala, haizu, karo. Bai, hori da. Bai, bueno, ni notarioa ikasi nuen, baina ez nuen notaritzarik lortu. Beste adar bat, ez? Bai, beste adar bat, hori da. Eta hola, eta zeitu barko duzu programanekin? Bai, zeitu barko saioarekin 9:30, gure eskaletanen arabera, ordu honetan, minutu honetan zehazki, zerbitzu publikoko informazionea, beraz, estimatu dago zara. Bale, ongi zan. Bizi, ongi segi. Gaur 8 arte eta iragarri bezala, jarraian informazio publikoko, interes publikoko informazioa, eta horren ondotik zer, bada Metropoli Foral, gehiago, Aritz Agirrerekin. Zure iria egunez Iruñeko udalaren informazioa. Gaur astelenarekin ondare ez materialaren eta tradizionalaren inguruko zikloa arratsaldeko 7etan ekinen diote, Sanduzelaiko Zibibox aretoan Carmen Ursuak hitzaldia eskainiko du jantzi tradizionalen istorioa, evoluzioa eta kondairak izanen ditu ardatz. Doan izanen da, aldez aurretik gonbidapen hartuta. Gaur ere dantza eta txotxongiloen inguruko tailerra umeentzat Arrosadiako Zibiboxean izanen da, arratsaldeko 7 gutxian. Doan izanen da, aldez aurretik izen emanda.
Iruñeko udalak denda naiz soi komerzio kanpaina jarri du abian 8 denda berritzaile laguntzeko xedez. Proiektuek sostengu ekonomikoa eta teknikoa jasoko dute Europaren enpresen eta berrikuntzaren zentroaren laguntza medio ekintzaileek maiatzaren 16 arte aurkez ditzakete proiektuak. Informazio gehiago zeramar telefonoz zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Uda honetan ere, euskarazko udalekuak. Uda honetan, Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948 3040 76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Zubiri, Eugi, Iragi, Olloki, Larrasoaina, Iruñetik oso hurbil, Esteribari barra, Paregabeko bazterrak, paisaia zoragarriak, herri arkitektura, Santiago bidea, egun pasa ederra, zatoz eta ezagutu. Esteribarko udala. Carmen Kaleko herriko taberna aste guzia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruñea, orain ardo karta berezia. Metropoli Forala. Metropoli Forala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Amaikako gorria, aze auzardia, bere koloren alde borrokalaria, jarraitzailek kementsu oiukatzen diote, osasuna, aurrera, zuzara berena. Adelante Aitzina Ligako 35. jardunaldian Osasunak bat Valladolidek huts garaipen horren ondotik gorritxoak 6. dira sailkapenean 53 punturekin playoffeko postuetan daude beraz eta igoera zuzenekoak 5 puntura dauzkate. Atzoko Norgeaokaren erradiografia egiteko gurekin dugu futbolean doktore den gizona Aritz Agirre, kazetari dotorea. Egun on Aritz. Egun on. Foru prentxan garaipenaren biharramunean aurkitu ditugun goiburuak, elkarren artean nahiko antzekoak. Diario Notizias, jauzia igoeraren bila. Diario Navarra, osasuna abiada bizian igoeraren bila. Zein da zure titularra? Nafarroaren egunaren biharamunean eta Nafarroa bizirikura kontuan hartuta eta kontuan hartuta osasuna dela Nafarroako erakusgarrietako bat, osasuna bizirik. To eta no. Bizirik, baina ez asko, izan ere beste behin argi geratu da golekin arazo latzak dauzkagula, ezin golei errentagarritasun handiagoa atera, gol bat 3 puntu. Bai, gertatzen dena da, zailkapenari begiratuta, besteek kontuan hartuta utz egiten dutela, eta adibidez hor dago Nastiken berdinketa, Labesen berdinketa, Alkorkone galduz, eta Osak irabazi, baina ondoko askok utz egin dute, eta Osasunak behar zuen garaipen hau beste edozein egunetan baina askoz gehiago, ez irabazteak suposatzen zuelako helburua ja ez betetzea. Atzokoa finala zen. Bai, eta gainera hori oso garbi ikusi zen partida amaieran, jokalarien poza eta besarkadak ikusitakoan, ez? Osasunak behar zuen, atikoaren bidean, Martinek esan duen bezala, baina batez ere trenaren lehenbiziko bagoietan jarraitzeko, ez? Bestela nik esango nuke atzo, bukatuko zela batez ere ilusioa, ez? Eta hortaz aparte, uste dut, Osasunak kolpe eman zuela mai gainean, aspaldi guztiako bertxirik onena erakutsiz. Batez ere lehenengo zatian, gero izango dugu. Eta hor, baina lehendabiziko zati horretan nor aritu zen hor taldearen bizkarezurrean, Euskarri bikoitzean, alimaleko lana egiten?
pentsatzen nahi naiz, zuzarela, ez? Akaso kazetari izateaz aparte, izan zaitezke Ibañez bezala eta jokalarien ordezkari, ez? Bai, izan liteke. Aizu, hemen analista zuzara. Nik egin behar dut pixka bat, bueno, beste rol bat, ez? Esan dut, beira, paiazoak aipatuko ditu. Zuen ari zara, paiazo listoarena egiten, analistarena, eta nire rola beste bada. Ez dut esanen paiazo tontoarena, baina hor nonbait. Ez, eta Oier Sanjurjo zale porrokatuak gara, besteak beste Osasunako jokalarien artean Euskal Herria Irratiko bazkidea den bakarra delako, besteak beste diogu. Eta beste gauza askorengatik eta aitortuko didazu atzo Euskarrian, lehendabiziko zatian, animaleko lana egin zuela. Animalekoa, sekulakoa izan zen Euskarrian, erdikaldean, eta gero atzekaldean ere bai. Zarera zijoan baloi bat ateratzen altzuen moduan, ez? Benetan, nabarmentzekoa da, atzo Osasunak, beti izaten dugu, ez? Behar dituzula talde batean gudariak eta dantzariak, ez? Gudariak kemena eta dena erakutsiko dutenak, eta gero dantzariak baloiarekin ongi mugituko direnak, ez? Atzo, zorionez denak izan ziren gudari, baina hoien aurrean bazegoen erreferente bat. Eta Euskarri bikoitzen horrek auki genuen, Derragun Mikel Merino, Billy Elliot izan zela, eta Oier Sanjurjo Terminator. Bai, baina esango nuke ez Euskarri defentsan, ez? Erdikaldean esaten dugunean, bueno, Merinoen ondoan baloia moztuko dituen norbait, hori etzen izan Oier. Oierrek pausu bat aurrera eman zuen, gogora etorri zitzaian Mendilibarrek puntardian jartzen zuenekoa, eta gehiago ikusi genuen Valladoliden arean presioa egiten, ez? Eta batzutan, bueno, Urko berak ere bereak egin zituen, baina batzutan jokalariren batek despistatu atzera egiten zuenean, hor zegoen Oier bera joateko baloiaren bila eta presio horren bila, ez? Eta nik uste eman ziola auspoa, baina hortaz aparte eman zion presioan eta aritzeko erreferentetako bat, ez? Inor ezin da izkutatu Oier ondoan dagoenean, ze oso ageriko gelditzen da, ez? Eta iruditzen zait oso albiste ona dela ligaren azken txampa honetara begira, iruditzen zait oso erreferente garrantzitsua izan daitekeela Osasunarentzat Oier, hor ez egal batean eta atzean, baizik eta zelaiaren erdialdean, nolabait ere zuk zenioen bezala taldekidei kutsatzeko espiritu bat, nortasun bat, Osasuna ulertzeko modu bat. Bai, atzo ikusi genuen Osasuna presioan, alde fisikoan, baina baita vertikaltasunean, ez? Eta uste dut, aspektu guztietan Valladolid baino gehiago izan zen batez ere lehenengo zatian, ez? Eta hori guztia biltzen du Oierren lanak, ez? Eta bere ondoan ere bai ezin da ahaztu, Merino eta Roberto Torres bezalako jokaleriak ikusi genitula korrika, eta ez da bakarrik baloia ongi ukitzen dutela, baita hor solidarioak eta direla taldeko kideekin, ez? Eta hor, Valladolidek ezin zuen baloia modu honean atera, eta Osasunak hor, aspektu guztietan irabazi zuen, eta kezkatzekoa da, zuk esan duzun hori. Golarekin daukagun arazoak. Mira, Roberto Torres aipatu duzu, eta gogora etorri zait. Horre, arean sartu zion pase bat aurreratua, Ninori buruz burukoa atezainarekin, eta kale. Edo burukada bat etorri zaite gogora, Urko berarena, area txikiaren barruan ia burukada kanpora. Gola guziok eztarrian edo mihi puntan genuelarik, ez da? Horre, arazo latza daukagut, azkenen aipatu behar ere, gola nola heldu zen aldaratze oker bat Valladoliden defentsarena eta Nino Urko berarena egiten, ez? Izan ere buruz sartu zuen. Bere metro eta 20 zentimetroko garaierarekin, ez da? Zema dauka, ofizialki metro eta 70. 67 edo izango. 70, nik uste dut, bere garaian Mojak bezala, Mojak ere metro eta 70 omen baitzituen luze, hiltzedun botak jarrita, neurtzen dute beren burua. Bai, badakizu, ezeritako txakurraren garaiera duzunean, ez? Edo aldaratze baten bitartze lortze duzu gola, edo nekez buruz, ez? Baina, bueno, Ninok badaki nun egon behar duen jokaldi bakoitzean, ez? Eta gola zaila zen, esan dut, aldaratzea okerra izan zen, baina indarge iritsi zitzaion baloia sekulako indarra eman zion, eta loratu zuen pixka bat atezainak iristerik eukietze Bai, gero txarrena da, Ninok jakinda ere nun egon behar duen askotan utxe egiten duela, ez? Portero atezainaren aurrean.
Baina tira, oso ongi daki irakurtzen taldeak behar duena, ezta? Eta batzutan metro batzuk atzera egiten du, kombinazioan laguntzeko, beste batzutan vertikaltasuna bilatzen du, eta uste dut bere lana 36 urterekin bere lana betetzen duela, ez? Atzo beste gol bat, Valladoliden kontra Joanekoan ere berak sartu zuen, eta irakurri dudanez, 4 partidu izan dira, gol bakarreko abantailarekin Ninoren golari esker irabazi dugunak, ez? Zate, bada marka. Bada, zalantza izpirik gabe gehiago nabarmenduko zenuke? Atzoko norgeagokan, atzealdean taldea sendo, ez da git? Ezkor jarrita martinkeriak, ez? Nik uste dut, bigarren zatian, Ninok ere izan zuen beste aukera baten bitartez, Osasunak heldu zion oso ongi bigarren zatian ere bai, nik uste penalti egin ziotela, arbitrak ez zuen ezera dirazi. Nuen horren argi ikusi, baina zalantzazko jokaldia bintzat izan zen, bai. Eta uste dut, bukaeran, Valladolid ikusita ze egoeratan dagoen, gehiagi sufritu genuela. Eta uste dut izan zela Martínez zuhurkeriaren gatik, ez? Nik ez nuke aldatuko boste atzelarien lerrora, nik uste Oier ere erdikaren ongi zegoela, naiz eta atzean... Merino oso nekatuta, ez? Akaso eskertu zuen Merino gor, Manel bezalako jokalari bat eukitzea azken txampan. Bai, baina iritzei gertatzen dena da, askotan, bost atzelari jartzen dituzunean, Osasunak agindu guztia ematen dio aurkariari, eta egia da, sistema hortan ere eroso dagoela. Ez dugu esango Valladolidek aukera asko egin zituenik, baina uste dut partidua etzegoela eta giroa ere etzegoela Valladolid inbeste metro guzteko eta zuhurkeria horrekin atzean isteko. Eta sekulako arazoko gizituzten, arestian aipatu duzu, ezta? Oierrek salbatu zuen baloi hori, konparaziora, berdinketarena izan zitekeena, izan ere nauzet gaindituta zegoen ordurako. Bai, oso gaizki atera zen nauzete jokaldi hortan. Beste behin ere. Baina gero, azkeneko minutuan ere Valladolidek izan zuen falta arriskutsua are hartzean, ez? Berdinketa, bueno, ez dugu esango Valladolidek merezi izan zuenik, baina oso hurbil ibili zen, ez? Eta hor bi aldaketa izan ziren bata bezaren atzetik, Aitor Buñuel eskuine galean jarrita taldeak asko egin zuen atzera, bintzat erdikaldea galdu egin zuen, eta gero Manu Sánchez agian beharrezkoa zen, ezta? Baina uste dut taldeak ezin zuela hain atzera jo, ez? Eta aldiz, iruditzait Martinen mezua badela, bueno, ongi defendatzen dugu, egia esan, oso atzelari ona dauzkagu momentu honetan, Unai García, David García, Fraino lesionatuta, eta Tano, nabarmendu behar da, ze sasoian dagoen. Tanorena harrigarria izaten ari da, zenbat azten ari den jokalari hau denboraldi honetan. Erdilari, erdiko atzelari handi badator. Bai, fizikoki oso oxigeno asko dauka, ez da inoiz nekatzen, abiadura ere badu, eta uste dut baloiak ere ziola erretzen oinetan, ez? Batez ere konfiantza handiarekin dabil, eta hori Osasunak eskertzen du, ze begira zenbat gora bera izan den lesioak tarteko, ez? Hain justu ere, kontrako norabidean ikusi dugu Pusko, ezta? Pusko atzo izan zen, denboraldi hasieran ikusi genuenaren, itzala baino gutxiago. Baina ez du jartzen atzeregi, esan dute, horregal osoa uzten dio, eta nik uste dute, hain zuzen ere, oxigenorik ez duela horretarako Pusko, gorpuzkerarik ez duela fisikorik, ez da, behar duela, txinparta du azken txampan, eta kaso aurrera xeago jarri beharko luke galean. Bai, baina lehenengo zatian oso goian jokatu zuen, lehenengo zatian ez dugu esango nekatua zegoenik, eta saiatu zen buruzburuko batutan izkin egiten, eta ez zitzaion ateratzen. Nik uste Tanok irabazi duen konfidantza guztia galdu duela Pusko beste galean. Bueno, tira, aurrera begira jarri beharko dugu, eta horrengo norgeoka larun batarekin jokatuko du Osasunak, Madrilen Santo Domingo futbol zelaian Alcorconen, beraz, astelenean honako titular hau egiterik dugun, Lurrikara Alcorconen. Badakizu, bazegoen, ez? Alcorcongo Lurrikara, ez zegoen terremoto Alcorcone, ez dakit oso ongi nola zen kontua. Supremas de Alcorcon, ez? Ez ziren? Ez dugu gan. Bazegoen horrelako hirukote bat, emakume bitxi batzu, kantuan aritzen zirenak, Alcorcon. Nik uste dut baietz. Igor, jarri favorez gazteleraz Googleen, Alcorcon eta Lurrikara. Ea ateratzen zaizun zerbait. Mostoles izango zen, ez? Mostoles, bai. Mostoleseko, Mostoles izan zen, Bai, Mostoles, baina horretzen empanadilla. Ez, bueno, Igorrek argituko digo. Argituko digo hain garrantzitsua den, ez? Gure solasaldi honetako hain garrantzitsua den zalantza hori. Terremoto Alcorcon kontua da, ea ateratzen den hor emakume bat kantaria, hola, bai, ezta? Arrazoi, Amar Pustarri lakastarentzat, zer nolako kultur zabala dugun, derragun horrela.
maila handia daukazu, Juan. Bai, klasikoa, Kierkegaard, Alcorcongo lurrikara, hor gabiltza. Eta barkatu hain dokumentatua ez etortzen. Edo zein kasutan, Alcorconen kontrako norgehiagoka hori, izan daiteke denboraldiko norgehiagokari zaiena. Nik uste Alcorconen ez dakit osasunak. Alkari zuzena da, osasuna baino puntu bat gutxiago du, 10garrena da. Eta sendotasuna handia dauka, bigarren mailako talde tipikoa da, Alabesekin batera, arkaitz edo harriko eskorba da bidean, zen dute oso talde sendoa, akaso dizdirarik ez daukana, baina gola sartzen oso zaila dena eta fisikoki gainditzen ere bai, ez? Eta uste dut osasunak beti galtzen duela azkenean Alcorconen, eta asko jota berdin du. Horregatik iruditzen zait, osasunak irabaztea lortuko balu, orduan bai hasiko ginatekela pentsatzen baita igoera zuzeneko postutan ere. Ustut hor, atzo ja erakutsi zuen irabaztea ze zaila den bigarren mailan eta besteek ere alegin asko egin behar dutela irabazteko, eta gehienetan ez dutela erregulartasun hori lortzen, beraz, Alcorcon bezalako zelai zail batean, eta bigarren garaipena errenkadan lortuko balu osasunak, baina ongo inateke bai Martinek aspalditik esaten duen loraldi horren bidean, ez? Hau da, Atikorako bidean, joan sartuta, goxo. Hor bai, aldatuko litzatekela orain arte ikusi dugun osasuna, eta 5 partida faltako lirateke, 6 partida faltako lirateke liga amaitzeko, eta hor bai helburua izan litzatekela zuzenean igoera zuzeneko postuak bilatzea eta igotzea. Lurrikara Alcorconen, hori izanen alda datorren astelenean gure solasaldi honetako goiburua, Alabedi, Aritz Agirre, estimatua dago gaur 8 arte ongi bizi. Ongi izan, aio. Metropoliforala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Entzule bikainak ditugulako Metropoli totala. Gora! Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea, hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 9482426. estudiomediconavarro.com. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz Kilikili Jolas Parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak Kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 948363662. Kilikili. Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Asteazkenero Zabalgune eta Ermitagainako merkatuetan prezio bikainak topatuko dituzu atal guztietan. Bilatu prezio berdeak gure saltokietan. Asteazkenero prezio berdeak Zabalgune eta Ermitagainako merkatuek eskaintzen dituzten kalitatea eta arretarekin. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Apirilaren 27an asteazkenarekin arratsaldeko 8 eta Nafarroko Antzerki Eskolan lehenengo mailako bertso saioa. Xavier Paya, Julio Soto, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio. Gehi jartzailea Ainhoa Aranburu. Sarrerak 7etatik aitzinera banatuko dira, Nafarroko Antzerki Eskolako lehiatilan. Iruñeko hizkuntza eskolak eta euskera sailak antolaturik. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 330303. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide, Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean, ikasturte osoa edo hilabetez hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia,
Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera, bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia, argibideak 943 888 992 1 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei, Maizpide euskaltegi barnetegia, Lazkao. Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Bainez dekorazion toldoak, eltxosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Metropoli forala. 8 minutu, goizeko 10:00 gure lehen orduaren azken txanpan, Oier Lakuntza zientzialariaren perla. Nature aldizkarian duela gutxi argitaratu den artikulu bat deigarria iruditu zait. Pertsona talde batekin egin zuten esperimentu batek agerian utzi duenez, oroitzapen desasegin bat nahi eta ahazteko aleginak ondorio kaltegarriak izan dizake gure memoriarako. Ikusi denez, pertsona batzuk gai dira duela gutxi gertatu den zerbaiten gaineko memoria nahi eta ahazteko. Antza denez, garuneko hipoeremoaren eta hegaleko esparru prefrontalaren arteko konexio indarraren araberako da gaitasun hori. Hala, oroitzapen desasegin bat nahi eta ahazteko alegina egiten dugunean, hipoeremuko odol zirkulazioa txikitu egiten da, bere aktibitatea jaitsiz. Izan ere, bizitzan zehar tarteka esperientzia gogorra bizi beharra gertatzen da, eta horietaz gogoratzea mingarria ere sorta daiteke. Horregatik, oroitzapen konkretu bat ahazteko gaitasuna izan ala ez, oroitzapen horretatik ihes egiteko ahalegina egiten dugu askotan. Eta hori ezinezkoa denean, oroitzapena hitzez azaltzea ekiditen dugu. Horrek, oroitzapenak eragiten duen mina txikituko duelakoan. Baina natureko artikulu horrek erakutsi duenez, prozesu hori ez da batere selektiboa. Izan ere, hipoeremoaren aktibitate jaitsiera horrek beste funtzio batzuk ere kaltetu ditzake. Zehazki, oroitzapen desasegin bat ahazteko ahalegina egiten dugunean, une hartan gertatzen ari diren memorien sorrera eta finkatzea ere kaltetzen da askotan. Eta honek, une hartan gertatu denaren inguruko memoria lausotu dezake gerora. Hau guztia adibide konkretu batekin hobetu lortuko dugu. Pentsa liburu bat irakurtzen ari garela, eta une horretan zerbait desasegin etortzen zegula burura. Oso posible da oroitzapen hori ahaztu nahi izatea, eta bertatik ihes egiteko ahalegina egingo dugu. Horrek ordea, gerora, une horretan irakurtzen ari ginen lerroen inguruko memoria lausotu egingo dugu. Lan honek azalduko luke bizitzan trauma bat izan duen jendeak sarritan memoria arazoak izatea. Beraz, psikologoek sarritan esaten duten bezala, oroitzapen txar bati ihes egiteak ez du oroitzapen hori gainditzea bermatzen. Horren ordez, hobe dugu arazoari zuzenean begitara begiratu, eta horri buruz norbaitekin hitz egitea. Era horretan oroitzapen txar hori leunduko dugu. Eta tira, memoria gora, memoria bera, gure herrian hainbeste esame sortzen dituen memoria historikoa ere aipatu behar. Gure herrian sarritan entzuten ditugu memoria historiko hori mantentzearen aldeko aldarriak. Zentzu horretan, ezin ahaztu Javier Marotok martxoaren 3ko biktimen senitartekoei bota zien olbidadlo, mingarri eta bihozkabea. Begira, gure herri kontzientziak eta justizia grinak gertaera horiek gogora ekartzea eskatzen diguten bezala, zientziak ere memoria horiek zekoratzeak izango zituzkeen ondorio kaltegarriak agerian utzi dizkigu. Gauzak argi nahi ditugulako, Metropoli farola. Oier Lakuntza entzuten nuen bitartean,
halako batean konturatu naiz gauza bat ahaztu zaidala gaur, baina etzen oroitzapen desatsegin bat. Oierrek aipatu dituen horien antzekoa, baizik eta gauza on bat. DJ Paiken eguneko kantua. Terdietan sartu nahi genuen, baina ahaztu zaigu, orain sartuko dugu beraz. DJ Paik, good morning in the morning. Good morning, osasunak irabazi baitu, Juan Cruz, hori izan da notizia. Bai, hori da notizia, hori da beste oroitzapen goxo bat, aspaldiko partez, ez genuen alakorik izaten. Bueno, tira, hartara, zer kanta jarriko dugu eguneko kanta moduan? Begira, Petxiren azken diska, dakarkizut, Juan Cruz, Petxiren lan berria. Petxik eta etxeko uztak. Atera dute, ez noztu diren etxeko uzta hauek? Bai. Noztu dira? Bere lagunak. Hoixe bera. Izate baterako Joseba Irazoki, kita jolea, hori da Igor Teietxea baterian eta perkusioan, eta Inigo Teietxea basuan denak bera. Zenorrekin kontzertu batzuk eskaini zituzten iak gogoan garriak, ikusgarriak zinez. Bai, musikari bikainak, hori seguro. Eta, haiek Otzikarak izeneko diska bat atera dute, eta lehenengo kantua aukeratu du Juan Cruz, Argiak errepidean. Ederki, bada, kanta puska zalantza izpirik gabe, gurekin batera irits zaitezten, entzule Jonan Dere Maiteo goizeko 10:00. Etortzen zen gaua udan, eta orduan elkartzen ginen aur guztiak, han errepide bazterrean, autoen argiek itxutzen gintuzten, gure ondotik pasatzean, lasterazten ginen solasean, batek historio bera kontatzen zuen, dardaragina hotxean. Kamioi luze bat ibiltzen da berrai, eta hemendik pasatzen da noiz nahi. Zatozitza lori, geldi zaitez hemen, utzi dazu hurbiltzen, tabarrenean behiratzen. Gelditzen bada kasu eman, igotzera gonbidatzen zaik ilutzean, sartuz gero ziztuan urrunduko zara, nola zeruan, eta kamioian zaudelarik, ezkerrera beatu da ohartzen zara, ez dagoela inor volante aurrean, inorez zure ondoan. Zatozitza lori, geldi zaitez hemen, utzi dazu hurbiltzen, tabarrenean behiratzen, zaude hitza lori, geldi zaitez hemen, utzi besarkatzen, ala hartuko duzu atxede. Goizeko 10:00 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak, albisteak. Egunon guztioi Zartzuela Jauregian Felipe Seigarrena Espainiako erregeak ordu hontan hasiko du alderdiekin 3. bilera erronda. Gaur eta bihar artean 14 alderdi hartuko ditu eta aurrekoetan bezala bilera hauetan ez dute parte hartuko EH Bilduk eta Eskerrak. Zaila dirudi hauteskundeak saihestea, hala ere 3. eta azken ahalegina gobernua osatu aldezaken hautagairen bat bilatzeko, lehendabizi koalizion Kanariako buruzagi hartuko du Espainiako erregeak. Xikerresnal, egunon.
Egunon, Espainiako erregeak aste hartu alderdi politikoekin egingo duen hirugarren eta azken erronda, ez uste handirik ezean pasaden abenduaren 20tik gaur arte ezinezkoa izan dena egiaztatzeko. Ez dela posible gobernua osatzeko akordiorik lortzea eta beraz, gorteak desegin eta hauteskundeak deitu beharko direla ekainaren 26an. Felipe Seigarrenak Nueva Canariaseko Pedro Quevedorekin hasiko du erronda, gaur 8 ordezkari hartuko ditu Zarzuelan, tartean EAJko Aitor Esteban arratsaldean eta bilera erronda bihar arratsaldean amaituko du Mariano Rajoyrekin elkartu ondoren. Horren ostean ezagutuko dugu norbait proposatzen ote duen ala ez investidurarako. Akordioa lortzeko epea maiatzaren 2an amaitu arren, bihar erronda amaitu ondoren investidurarako hautagairik ez badago, hauteskundeak errepikatuko direla jakingo dugu. Eta goizean zehar dira iristekoak Hendaiara Siriako bi familia, 7 kidez osaturiko bi familia Libanotik datoz, Biarritzeko aireportura helduko dira lehendabizi eta handik Hendaiara. Hendaia da zuzen errefuxiatuak hartzeko prest azaldu den Ipar Euskal Herriko 4 herrietako bat. Richard Irazusta Hendaiako gizarte gaietarako auzape zordeak esan digu albiste faktorian dena prest dutela bi familia hauek hartzeko. Hendaian herrikotxeak erabaki du 2 apartamendu horiek alokatzea eta servizio municipal guztiak ondoan izaitea, ondo errizibatzeko familia horiek. Aldiz, estadu frantsesak eman ditu ere beste mediu batzuk, diru laguntza bat izango du herrikotxeak. Richard Irazustak adierazi du Hendaiara iritsiko diren bi familia hauek errefuxiatuen estatutua izango dutela. Gure mugetatik kanpo Hanoverrera begira izango gara gaur, izan ere munduko 5 agintari garrantzitsuenetakoak elkartuko dira bertan, besteak beste TTIP delako merkataritza itunaz hitz egiteko. Goizean zehar elkartuko dira Barack Obama estatu batuetako presidentea, Angela Merkel Alemaniako kanzilerra, François Hollande Frantziako presidentea, David Cameron Erresuma Batukoa eta Matteo Renzi Italiako lehen ministroa. Eta Belgikan martxoaren 22ko atentatuak eta gero gaur zabaldu dute bere osotasunean Bruselasko metroa, Malbeko geltokia ere zabalik da, xetasunak Mikel Rotaetxek. Gainontzeko metro geltokien moduan goizeko 6etan zabaldu dute Malbek, jihadista batek bere buru alertarazi zuen egunetik itxita egonda eta buru belarri aritu dira geroztik berreraikuntza eta garbiketa lanetan eta gaur bere onera itzuli da eta berarekin batera Bruselako metro sare osoa. Astelena da, jendea badoa lanera, badoa ikastera, baina denek esan digute gaurkoa ez dela ohiko eguna. D'impression de tristesse, ça c'est déjà mon premier sentiment. Tristezia aipatzen digu emakume honek ezin ukatu oso emozionatuta dagoela, baina horrekin batera bizitzen segitzeko grina. Hau guztia segurtasun neurri eta segurtasun azpiegitura handi baten pean ari dira egiten. 8 militar ikusi ditu gutxienez metroko nasetan joan etorrian eta horrez gain metro zerbitzuaren segurtasuneko 10 langile ere bai. Kiroletan zeberri Xabier Murua. Eskupilota, buruz-buruko txapelketa, final 8-netako azkeneko neurketa gaur Tolosan, Beotibar pilota lekuan, txapelketako leian, Victor eta Jokin Altuna izango dira aurrez aurre, Victorrek 2. partidua izango du, urtengo Manomanistan, eta Altuna 3. lehenengoa. Gogora ezagun gaurko garaileak urrengo kanporaketan Irujo izango duela aurkari, final aurdenetan, hori bai Juan Martínez Irujo jokatzeko gai izan ezkero, oraindik ez du erabaki eskuko oinazia direla eta jokatuko duen ala ez Iberoko aurrelariak. Gogora ezagun baita ere gaurko jaialdia arratsaldeko 5etan hasiko dela eta lehenik bibitako partidua ikusgai izango da, Arretxe 2. eta Imaz Olatxearen eta Ibai Zabalaren kontra. Eta esan da bezala, ondoren, buruz-buruko txapelketako neurketa izango dute Victor eta Jokin Altunak. Errepidetan arreta Barakaldonen S37 errepidean, kotxe bat bidetik atera da, gurutzetarako bidean, errei batean traba egiten duela esan digute segurtasun sailetik. Eta eguraldiari daokionez zerua lainotuta ageri da, batez ere ipar isurian, euri langarra ere ari du zenbait tokitan, orduek aurrera ginala, garbitzera egingo du eta temperatura zertxo bait igoko bada ere, oraindik freskoa 13 eta 15 gradu artean balio altuenak. Besterik ez, 11etan albiste gehiago, noiz nahi informazioa interneten eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, Euskaldunon Irratia.
Reformas zia. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformazia erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 9480603 Reformazia, gure konpromisoa, zure lasaitasuna. Dietak egiteaz nazkatuta? Zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu? Edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan? Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskirotzkalea 23 Iturrama, euskaraz atendituko zaitugu. Oroitzen alzara aire zabaleko jinkanez, Lagunberriez, Txangoez eta Monitore jator hartaz, ederki pasatzen genuen, ez da? Eman seme-alabei uda zoragarria Rural Kutxako haurudalekuen bidez. Kirola, abentura, dibertsio handia. Informazioa campamentoscajarural.com. Rural Kutxa, badabil. Bainez dekorazion toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Optika Joaquín Alforja, orain aurrentzako ikusmen terapia. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja, orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Metrópoli forala. Egunon berriz ere entzule, goizeko 10 eta 9 minutu direnean Iruñeko irrintzi dorretik jarraitzen dugu. Iruñerritik mundura eta gainera euskaraz. Euskal Herri irratiaren sintonian zaude FMko 91.4 eta 11 bitartean Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko dugu. Beste hainbat mintzagai izanen ditugularik, esate baterako Santi Leone librepensalaria gurean izanen da, aktualitatearen dekalogoa egiteko ardatz nagusi bi gaur, Pablo Iglesias Podemos alderdiko idazkari nagusiaren bisita Iruñera, eta hori pasaden ostiralean izan zen, gogoratuko duzuen bezala, eta UPNren kongresua atzo Baluarten Aitor Zandueta ere etorriko zaigu, zientzialaria da bera, ardilatxekin amesten zuen Androidaren eskutik, teknologia, zientzia eta frikismoa izanen dugu saioaren azken zatian, eta iritziaren tartea zabalduko dugu segidan, gure artean izanen dugu, Ariaz bestaldean, goizeko une honetan, Aitor Etxarte irakaslea. Egunon Aitor eta nahi duzunean, aurrera? Egunon, iraultza ala iraultza. Ana Arendt pentsalariak idatzi du iraultza kontzeptuaren sorrera Kopernikoari zor diogula, gorputz astronomikoen mugimenduak definitu zituelako legeen eta erregulartasunaren bidez, gizakien asmoetatik aparte. Beraz, astroen sekuentzia errepikakorrak ziren iraultza kontzeptuaren muina. Egun aldiz, evidentea denez, iraultza, entzun eta zaharraren ordez guztiz berria den eraldaketa edo datorkigu burura. Etxipena
nagusitzen zait gure artean gertatzen diren berri interesgarriak gaztelaniaz irakurtzera behartua nagoenean. Adibidez, denbora laburrean Iruñean nazioarteko hezkuntza munduko aditurik handienetarikoak izan dira, Marina Mori eta Magdalena Tedeschi. Biak oso ezaguna den Reggio Emiliako esperientziaren ordezkari bikainak. Nafarroko parlamentuan, hezkuntza departamentuan edo Nafarroko museoan aritu dira. Euskarazko komunikabideetan horren berririk ez. Ohiko agenda txikiarekin jarraitu dute. Adibidea da, berriz diot. Ematen du, garrantzitsua dena edozein arloan ezin dugula euskaraz eman eta jaso. Iruditzen zait arlo honetan Kopernikoren iraultzaren kontzeptuaren bigarren adieran edo horren premian badugula, hau da, aldaketarena. Izan ongi lagunok. Koperniko aipatu duzuzuk, Aitor, eta guk Marconi gaur bezalako egun batean jaio baitzen Bolonian Guillermo Marconi irratiaren asmatzailea. Jo eta ongi izan datorren astera arte. Metrópoli Forala. I guess you could say she was a sex fiend. I met her in a hotel lobby, masturbating with a magazine. She said, how'd you like to waste some time? And I could not resist when I saw a little naked grind. Larogeita hamargarren hamarkadako izarra hundienetako bat, pop musika estiloaren barruan Prince pasaden astean joan zitzaigun 57 urte zituela eta hori ekarri nahi izan duzu gogora Santi Leone egunon eta ongi etorri. Egunon, bai, Prince ekarri dut. Hautatu duzun kanta? Darling Nikki, hau Purple Rain diskoa, monetako kasetean, nik kasetea erosi bai nuen. Eta hor geditu nintzen, nuen gero bertze diskorik erosi, Princerena, baina kanta hau gustatzen zeian bereziki, eta horregatik ekarri dut. Bueno, bereziki mundu guztiak kanta hori eta disko hori aipatzen du, ezta? Bai, gero urrengo diskoen azala gustatzen zaizkidan, ziren 1989 zeneko bat, eta bertze bat, eta azal politak, baina, bueno, nien naiz oso popzalea, gehiago zentzait heavya edo rocka, eta beraz, baina bai, Purple Rainekin zera fama handia lortu zuen Princek eta nik diskoa erosi nuen, diskoa erramezala kasetea, eta kanta gehienak zaizkian gehiagi gustatu, baina, hau bai, gero azkena bai famatuena Purple Rain izenekoa bai, baina... Aukeran Prince edo Michael Jackson? Uste dut Michael Jackson, Naiz eta segurazki Prince berritzaileagoa izan, baina Thriller da. Bueno, eta arrakasta handiagoa lortu zuen. Eta Thriller zergatik gustatzen zaizun, argi eta garbi dago. Argi eta garbi dago, bai. Zombien zera, bideo zoragarria baita. Bueno, zombien bait ekarriko ditugu gaurko dekalogora, ikusiko duzuen bezalaxe atzoko kongresuari begiratuko baitiogu, baluarten egin zen kongresu horri, baino horren aurretik beste hainbat kontu ere gogoratuko ditugu. Prince bera, eta beste zombi bat, Javier Espartza. Bai, bueno, gaur batez ere izenak ekarri ditut, jende guztia izen deituraekin edo aipatuko dugu. Eta bai, atzo, Baigorrin Nafarroan eguna ospatzen aizen bitartean, hemen Iruñean UPNren kongresua egin zuten, eta gito ospatu, baina egin zuten. Baigorrikoa separatismorik ez, Nafarroa bat eta bakarra lelopean, Nafarroaren eguna, eta lehendabizigoz Nafarroko presidentea, eta Iruñeko alkatea izan ziren bertan. Bai, beraz, primeran, ez? Hala ere, lelo hori UPNek ere onartuko luke, separatismorik ez, Nafarroa bat eta bakarra. Bai. Agian horregatik egin dute zuzen ere, ez da? Bai, eta bueno, atzo Javier Espartza atera zen berriz ere, UPNeko lider edo zuzendari edo, bueno,
Eta nik uste dut hori guretako, eta gu nor garen, bueno, hori horrutziko dugu, baina guretako albiste ona dela, ez? Nik uste Javier Esparzak ez duela berrikuntzarik ekarriko, ikusi genuen atzoko diskursuan, berriz ere betiko topikoak erabili zituela, berriz ere gorrotuaren diskursoa erabili zuela, betiko mamuak, betiko beldurrak astindu zituen, eta alde horretatik nik uste dut diskurso horrek bide mugatua duela. Jende batzuen gana ailegatzen da, baina uste dut jende gehiena aspertua dagoela olako topikoekin eta olako historioekin, ez? Kongresuan todos somos Navarra goiburua. Bai, todos somos Navarra, baina guztiok ez dugu eskubiderik adibidez de ereduan ikasteko, ez edo ala aipatu zuen, ze erran zuen presidente bihurtuz gero de eredua kenduko lukela herriberatik edo zona ez euskaldunetik, ez? Eta beraz hori ikusten da, alde batetik erraten dute diskursoa moderatu inbar dutela, zentrora edo eraman behar dutela, hori garai ja topiko zaharkitua da, baina bueno, ari dira horrekin. Eta aldi berean hori aipatu zuten, ez? Eta hemen, bueno, lehenago irrati honetan ere aipatu duzue, pistolak ere mai gainean jarri zituela simbolikoki, ez erran zuela, bueno, Euskal Herrira eraman nahi dute Nafarroa pistolekin edo pistolik gabe. Eta horrelako topiko zahar eta garratzak atera zituen bere diskursoan. Topiko eta hitz maltzurrak ere, ez da? Bai, oraindik ere. Bai, hori, beti bezala, bueno, euskal kultura, euskara, bueno, terrorismoarekin edo armekin edo bortizkeriarekin nasi nahian, ez? Bueno, eta gobernura itzultzeko gogoz agertu zen, ez da? Kaleetatik gelditzen dituztela, berriz ere itzuli behar duzue diputaziora, udaletara. Baina hori da pixka bat Asier Arraizak Euskal Irratian egin zuena, ez? Bueno, jende unitzek orai boto eman dio Podemosi, baina WhatsApp bidez erran digote guri eman nahi digutela hurrengoan. Hau gauza bera da, baina WhatsAppik gabe, ez? Jendeak erraten dit, nahi duela UPN bueltatzea, bueno, pues nahiko dute. Bueno, eta autokritikaren kongresua izanen zela, itortu zuten, jakinarazi aldute zertan? Ez dakit, izan zen autokritikarik, ez dakit. Bueno, esan zuenez, onge egindakoak gehiago dira akatsak baino, alderdiaren barruan. Bueno, autoestimua ere zaindu behar da, ez? Bueno, eta argazkiren batean, Barzina ere ikusi dugu, ez da? Bai, nik gaur egunkari batean ikusten zen musu ematen edo bueno, besarkatzen Esparza, eta bai, baina nahiko desagertua dago, ez? Iduridu benetan politika utzi duela, eta ez duela, voltatzeko esmori. Segurazki lan berrian gustora dago. Ondoan Komisiones Obreras eta UGT-ko kideak izan zituen? Bai, Auskalo zergatik, edo kasualitatea izanen zen, edo... Batek daki zergatik, ez da? UPN-eren beste kide baten izen propioa Sánchez de Muniain. Bai, jakin dugu, bueno, orai Espainiako uste dut Industria Ministerioak edo Industria Ministerioari eskatu zaio ETB-ren emisioa hemen Nafarroan eteteko, eta antza aurreko gobernuan Sánchez de Muniainek jarri zuen salaketa, ikusita ETB modu ilegalean edo ikusiko genuela hemen Nafarroan. Nik uste dut, hau argita garbi dela UPN-ek Euskarari dion gorrotuaren adierazpen, zalantzarik gabea. Azken batean, ETB zure telebistan baldin badago, zure etxean baldin badago, zuet zaude behartua ikustera. Aski duzu, nik adibidez Telecinco ez dut ikusten hor dago, baina ez dut ikusten. Baina UPN-en dako garaipena da gainerako guztiok ETB ikusi ahal izatea, ez? Hau da, guri kalte egitea ona da UPN-eren ikuspuntutik, ez? Gainerakoei kalte egitea, gainerakoei gauza bat debekatzea edo gauza bat oztopatzea ona da UPN-eren ikuspuntutik. Eta hori da, nik uste dut, gorrotuaren adierazpen argiena, ez? Ikus daiteken adierazpen argiena. Egin dezagun salto Katalunia aldera, beste izen propio bat, Puigdemont presidentearena. Bai, igandean edo, bueno, ez atzo, baizik eta duela ja 8 egun. Atzo 8. Atzo 8, bai, eskerrik asko, bai, atzo 8. Objetibo edo nola du izena, Ana Pastorren El Objetivo. Bueno, Ana Pastorrek elkarrizketa egin zion Carles Puigdemonti. Ana Pastorrek bezala egingo dut, jarraitu izketan. Eta... Baina zergatik. Eta hori da Ana Pastorre eta Marcelo Tamendiren arteko nasketa bat, ez? Eta zergatik. Eta batez... Puigdemonti buruz, Puigdemonti buruz, hori da, bai, Puigdemontek
hainbat aldiz akatxoak egin zituen espainolez ari ziren, eta hainbat aldiz errantzuen jo defendi erran beharrean, edo aiga ez, aia erran beharrean, eta biztan da hori katalanaren ondorio zela ez, pixka bat, Puigdemont okertzepan abil Gironakoa da, segurazki bizitza normala egunerokoa katalanez egiten du, badaki ulertzen du espainolez primeran, ongi egiten du espainolez, baina akats batzuk egin zituen, edo katalanismo batzuk sartu zituen. Eta horren ondorioz betorri dira kritikak, ez daki erdaraz, ez daki espainolez, ez daki ongi moldatzen, eta batzuek gogo eta egin dute, eta nik bat egiten du gogo eta horrekin, ez? Alderantziz balitz, hau da, politikari batek gaizke eginen balu euskaraz edo katalanez, horrelako kritika jasoko lituzke, segurezki ez. Hori onartzen dugu, baina erdaraz akatsak egitea ez ditugu onartzen, ez. Eta horrek erakusten du barkatu, noraino dugun sartua, edo noraino ditugun sartuak topiko batzuk eta konplexu batzuk, ez. Erdara nahita ez ikasi behar da, eta nahita ez hitz egin behar da gainera ongi, eta bertze hizkuntzak, Nigo gogoan dut adibidez, garai batean elkonki saio famatu horretan bazen bastandar bat Xegon izenekoa, edo Goiti izenekoa, eta egia da, erdaraz nahiko gaizki moldatzen zela, eta nik garai hartan klasean bi neskan dituen, bastangoak, eta lotxatuta zeuden, erraten zela, ez daki erdaraz, lotxatuta zeuden. Baina alderantziz izan balitz, hau da, euskaraz ez dakien bastandar bat joan izan balitz elkonkizera, erraten zuten, ez daki euskaraz, segurazki ez. Edo ez lotxa horrekin, ez. Beraz, hizkuntza ikusten da, ez, hor desoreka hori eta barnean ditugun edo barneatuak ditugun konplexu batzuk. Beraz, errazun aeredua ezinbestekoa. Bai, ezinbestekoa. Egin dezagun aurrera, pasaden asteak utzi digun beste protagonista bat, beste izen propio bat, Pablo Iglesiasena, Podemoseko buruzagia, batetik kazetari bati kritika egiten eta bestetik bisita egiten Iruñean. Bai, azaitezen kritikatik, ez, hor unibertsitatean, mintzaldi batean, egurrak agotzen artean edo kritika egin zion kazetari bati, izen abizenak aipatu zituen, El Mundoko kazetari bati egin zion kritika, eta horrek gero polemika ekartuen. Lehenbizien entzun dezagun ze arrantzuen Iglesiasek, eta gero komentatuko pixka bat polemika. Álvaro Carvajal, o alguien que no fue Álvaro Carvajal, o fuentes internas de Álvaro Carvajal, vino a contar una vez. Digamos, la historia no tiene por qué ser verdad, pero como tantas cosas que se publican, que no tienen por qué ser verdad, pero se publican. Nos cuenta la historia de un periodista que te dice, fíjate, yo, si quiero prosperar en el mundo del periodismo y en particular en mi periódico, tengo que conseguir que haya muchas noticias que vayan a la portada. Pero claro, si yo trabajo en el diario El Mundo, es imposible que yo consiga colocar en la portada Podemos lo hace todo muy bien. Es imposible. Tengo que colocar noticias que digan Podemos lo hace todo fatal. Egunkariari baino, kazetari gazte horri kritika egiteagatik, etorri zaizkio egur guztiak, ezta? Bai, nik Álvaro Carvajal ez dakit, lehenago Antonio oran dut, ezta? Bueno, Álvaro Carvajal ez dakit norden zer egiten duen, zehazki nolako lana, baina El Mundo nolakoa den badakigu, ez? Bueno, politika sailean, Podemos alderdia jarraitzeko bereziki jarrita daukaten kazetaria da. Bueno, badakigu El Mundok, zenolako, eta beraz, El Mundon lan egiten duten kazetari zenolako lerroburuak, zenolako informazioak ateratzen dituzten. Igual gaizki egon zen Iglesiasek egin zuena, igual ez zuen izenik aipatu behar, baina nik uste dut badela berze problema bat Espainian, eta da kazetaritzaren egoera, ez? Ez dakit, inor ez da harritzen ikusten duelaik gaur egungo paperian publikatzen diren egunkari gehienak guztiak ezerratiagatik zentro eskuinekoak direla, ez da ezkerreko egunkaririk. Nun dago ezkerra? Ez da ezkerreko irakurlerik? Ze gertatu da? Inor ez da harritzen ikusten duelaik kazetaritza horren barnean kaka kazetaritzak hartzen duen tokia ikaragarria dela. Zenolako azalak eta zenolako lerroburuak eta zenolako manipulazioak egiten dituzten ABCek, La Razonek, El Mundok, El Paisek berak, horren inguruan ez da debaterik. Beraz, kontua da, norbaite kritika bat egiten baldin badu, orduan, ze gaizki izera abizenak aipatu ditu, hau onortezina da, adibidez, hemen, Euskal Herrian, Javier Bizkaino, ikaragarri, sumindua zegoen, sumindua, zerre, nola da posible, pegiraz ere induen Pablo Iglesiasek maton ditu zion Twitterren, ez, nola da posible, ez. Baina orduan, kazetariek ez dute bere gain hartu behar egindakoaren erantzukizuna. Nik gogoan dut, garai batean, Kallejak adibidez, irregin zion Martxelo Otamendi
honek tortura salatu zuenean. Orduan, torturari buruz aitzen bagara mintzaldi batean, ezin dugu Kallejaren izen aipatu. Antonio Burgosek erran zuen kupeko emakumeak itxusiak direla eta lodiak eta ez dakiz zer. Matxismari buruzko mintzaldi batean ezin dugu Antonio Burgosen izen aipatu. Ez dakit, beraz, eta horrek gainera erakusten du zenolako maila duen kazetaritza jakin batek, ez, Espainian. Eta nik uste dut, hor badela egingabeko debate bat, eta baina bueno, errazagoa dela haserretzea Pablo Iglesiasekin hori egin duelako. Sati Leone gaizki esaka ibiltzen da Euskal Herri Irratian UPN alderdiari buruz. Javier Espartzak kongresuan zergatik ez du aipatuko zure izena, ezta? Bueno, bertze batek aipatu zuen ere izena Madrilgo kongresuan, Salvadorrek, beraz. Zergatik ez. Pablo Iglesiasekin jarraituko dugu, etorri baitzen, pasaden ostiralean, Iruñera, ordu eskas batzuk, baino hemen egon zen. Bai, eta, bueno, kazetaritza eginela, gero deigarri izan zen, Diario Navarrak eta zuen lerro burua, ez? Pablo Iglesias entzalza hautegi en Pamplona. Ezin zuen jarri Pablo Iglesias eta zalea da, Pablo Iglesias terrorista da, baino Diario Navarrak badaki, bere irakurlek badakitela kode hori desmontatzen, eta badakite zenolako kodea ulertzen duten beren irakurleak, beraz, ensalza hautegi hori da, ez? En fin, Podemosen eta etaen arteko harremana lotura hor dago, ez? Eta argi erakutsi zuen Iglesiasek. Beraz, hor dago, en fin, gure artean ere, ez bakarrik Espainian, baita Euskal Herrian ere, baita Nafarroan ere, dugun kazetaritza mota hori. Bueno, Nafarroako zirkuluekin biltzera, etorri zen Pablo Etxenikerekin batera, eta bide batez Usue Barkosekin ere diputazioan Nafarroako jauregian izan zen. Baina, bueno, Gorazarre ere, Barkosi ere Gorazarre egin zion, eta uste dut aipatu zuela aliantza bat egin nahiko luketela, dokomeni garrelitzatekela, hauteskunde orokorra Espainiako hauteskundei begira, ez. Bueno, eta gainera UPNeriei kritika, eta uste dut, atzo Espartzak aipatu zuela, lotxagarria zela norbait parlamentura eramatea, nori eta UPNeri kritika egitera, ez olako zer. Bueno, kazetariak protagonista gure gaurko dekalogoan, eta berriz ere etorriko gara haietako zenbait aipatzera, kazetari zenbait aipatzea badagoetako, ezta? Ze izen propio karriko dituzu? Bueno, lehenbizien Goitizen bat, Dulantz izeneko,a edo Goitizena, Dulantzek Diario Navarran idazten du azken orrialdeko zutabetxo bat. Nor da Dulantz egunero bat, ezberdina? Bai, hala uste dugu, nik ez dakit nor den, baina hori haitu dut, ez dela persona bakarra, eta talde bat dela. Eta, bueno, kritika, komentario bat egin zuen inglesari buruz, eta inglesa etorkizuneko hizkuntza dela, eta enpresariek inglesa erabiltzen dutela, eta bien abarkoan zartako bat edo zaplasteko bat eman zion, Iruña zarra ostatuari, orai pintxo bati euskarazko izen luze bat eman ziolako, ez? Eta orduan Jorge Nagorek Diario Notiziasen erantzun zuen, eta erantzun lotxamangarria dela Goitizen bat erabiltzea horrelako kritika itxusiak eta injustuak egiteko, ez? Gogoan daukazu pintxo horren izena? Ez, izen daiteke Iruña Angilazarra edolako zerbait, ez? Erraten zuen hori trabalenguaz euskerikoa dela, bueno, en fin. Eta hain zaila ere, ikusten den bezala. Neronek zera gogoan baldin badut, eta nik memoria txarra dut. Bueno, eta Pintxo Teixarekin idazteagatik ere kritika. Bai. Bueno, holako historiak, ez? Baina hor Dulantzek bere fobiak atera zituen, eta Jorge Nagorek erantzun zion. Eta nahiko modu neurtuan, ez? Erantzun zion, etzen, en fin, erantzun iraingarri izan. Baina horren kontura Twitterren troll nabarista guztiak ibili da Nagoreren atzetik iraindu egin dute eta bueno, beraz hor dugu, ez? Pixka bat kazetaritza mota bat alde batetik Dulantzek egiten duena, kritika ez bidezkoa, gainera anonimotasunaren atzetik edo anonimotasuna baliatuta, eta gero erantzun zintzo bat ematen denean, kasunetan Nagorek egin zuena, kritika irainak, ez kritikak ez, irainak eta pixka bat jaztarpena Twitterren. Eta Zerbera ere saltza horretan sartua? Zerberak ere idatzi zuen, eta kritika egin zion Dulantzi, eta pixka bat Nagoren alde egin zuen, baina bide nabarkoan Pablo Iglesias ere sartu den zaku berean, eta Nagoreri egin ziotena, edo egin diotena, Iglesiasek Carvajali egin diona bezalakoa da. Bueno, ni horrekin nago ados, baina, en fin, hori ja igual debatia gehiagi luzatzea litzateke. Bueno, pasaden astean ere, mintzagai nagusietako bat izan da tortura, ez da? Burlatan izan ziren, atxiloketa
Zenbait eta gero herri horretan ere elkarretaratzea izan zen tortura salatzeko. Bai, niri kafkiarra adjetiboa erabiltzea ez zait gehiagi gustatzen, baina nik uste dut kasu honetan egoera kafkiarra izan dela. Ez azken batean, hori, tortura hitza pintatu zuten pareta batean, udalaren baimenarekin gainera, eta gero zeran tatxatua zegoen, edo marra bat hitzaren erditik. Eta hori egiteagatik egileak edo 8 lagun atxilotuak izan ziren. Pintada horretan etzen zehazten edo etzen erraten nork egiten duen tortura, noren kontra zegoen, baina antza Guardia Zibila ireindua edo mindua sentitu zen, eta horregatik atxilotu zituen 8 lagun, ez? Gainera modu deigarrian eta deustarako, ze argi dago hor ez dagoela inoren kontrako irainik, ez? Torturaren kontrako adierazpena zen. Baina antza Estatu Espainolean torturaren kontrako adierazpenak egitea delitua da. Beraz, ez dakit jarri izan balute gora tortura edo tortura horrera, orduan bai ongi zilegi primeran, ez dakit, arraro samarra izan, arraro maltzur samarra izan da, eta, helburua azken batean da, beldurra edatzea eta erakustea, adierazpen askatasun horrek mugak dituela, ez? Eta gero, parlamentuan horretaz aitu ziren solasean, eta EH Bilduko parlamentariek kartel batzuk eraman zituzten, protesta egiteko, hain zuzen ere, Ana Beltrán, PPko ordezkaria solasean ari zelaik. Partido Popular, señora Beltrán Villalba. Gracias, presidenta. Buenos días. Pues por la brevedad hablaré desde el escaño, si me lo permite. Sí, ya veo que me lo permite, presidenta. Sí. Bueno, pues yo quería empezar diciendo, porque ya se ha dicho mucho, han dicho los portavoces que me han precedido, los que vamos a posicionarnos en contra, pues para nuestro partido señoras y señores de Euskal Herria Bildu Nafarroa, les invito a que retiren las carteles. Los primeros, tortura ustedes, asesinan, asesinos. Señora Presidenta, pido amparo de la Presidenta porque nos acaba de... Zema dago postureotik hor? Noren partetik, guztien partetik, edo... Ez, Ana Beltranen partetik. Bai. Hombre, azken bolanetan, Ana Beltrán ikusten dudan aldi oro, Almodóvarren pelikula bat torten zait burura. Ez dute, ez da beharrezkoa, ez burua aipatzea. Bai, mujeres. Bai, ez, baina ala da, ez beti aserre, beti, en fin, oiuka, beti espantuka, bueno. Nik uste dut, bai, hori dela bere papera edo ala uste du, eta... Baina Esparzarekin gertatzen den bezala, nik uste dut nahiko, en fin, estrategia utxala dela, ez, eta inoraztoan estrategia dela. Bueno, dena den, PPek bakarrik 2 parlamentari ditu, eta 2 parlamentarirekin haze nolako zalaparta sortzen duen, ez da? Hori bai, baina ez dakit, hori kaltegarri izanen den, onuragarri, hori ikusi beharko da. UPN-eko lagunak kritikatzen hasi duzu gure gaurko dekalogoa, eta berriz ere UPN-eko kide bat, Iruñeko alkate hoia ekarriko dugu gure dekalogo honetara, Enrique Maia, zergatik. Eta, adierazpen interesgarri bat intzuelakoz, eta erran zuen, aste honetan, uste dut, Diario Navarran, imaginatzen dut, ez naiz seguro, baina, bera, hau da, Enrique Maia bera eta UPN, berandu ailegatu direla memoria historikoa berreskuratzen lanera edo lako zerbait, ez? Ongi, ez? Hala ere, aldi berean, ez dakit, aipatu ni eta UPN, nik uste dut, hau gehiago dela adierazpen personala alderdiaren adierazpena baino. Zekero alderdiaren partetik ez da, jarrera aldaketarik ikusten, ez? Eta aldi berean, orai egia da ez dela UPN-ekoa, baina Jaime Ignacio Elburgok aipatu du, 36ko voluntarioek sekulako idealak zituztela eta horregatik atera zela borroka egitera. Eta Delburgoren aita Gazteluko plazan ibili zela pistolarekin, ezta? Bai, baina hori ez zaio gustatzen aipatzea, ez? Hori Jaime Ignacio Elburgori. Gogoratu dezagun Delburgoren aitaren, Bai, zera karlista zen, karlista eta gainera, garai hartan, pixka bat eta bada ikerketa bat horren inguruan, ez? Baina karlismoak egin zuen fasistizatze aldera edo fasismo mugimendu bihurtze aldera, eta hor bazen zatiketa bat, eta gazteen artean, eta beraz, pixka bat metodo violentoak erabiltzearen aldekoen artean, Jaime del Burgo zegoen, ez? Eta Italian ibili zen, entrenamendua jasotzen, eta
eta bueno, parte handia izan zuen. Batzuetan ematen du Jaime de Alburgok bakarrik egin zuela gerra zibila, baina parte hartzea handia izan zuen eta ardura handia. Eta gero, azken batean, gero, izan zuen posizioa Nafarroan eta Nafarroko erregimenean, horri esker izan zuen, ez? Beraz, en fin. Bueno, politikaren urretan itota gabiltza, kultura pixka bat beharko dugu gure gaurko dekalogoaren amaieran. Bai, gaur 2 aldizkari. Normalean liburuak ekartzen ditut, aipatzen ditut, gaur 2 aldizkari aldatetik larrungaigarria argiarekin batera banatzen da, eta joan den astean, banatu zen, eta joan den asteko larrungaigarrian Joseba Gabilondok artikulu luzia idatzi du, goza dezakegun nazio baten alde. Arras gogoeta interesgarria, eta pixka bat hor polemikan edo eztabaidatzen du Galfarsororekin, Unaia Paolazarekin, Jule Goikoetxearekin, eta haiek proposatutako ereduaren kontra edo, horren inguruan mintzatzen da, eta nik uste oso ideia eta proposamen interesgarriak egiten dituela Gabilondok. Hori alde batetik, eta beraz, benetan irakurtzean merezi duen gehigarria joan den asteko larrun. Eta bigarren aldizkaria Pop Pilulak izenekoa, izen diturak aipatzen nahi gara, horren gibelean Julen Azpitarte izeneko gizon bat dago, eta, uste dut lau hilabetean behin edo, hor biltzen dira kolaboratzaile batzuk, eta benetan aldizkari polita egiten dute, beti pop kulturaren inguruan, musika, zinema, artea, denetarik aipatzen dute, eta oso gauza ederrak egiten dituzte. Poparen izar handi batekin, hasi dugu gaurko dekalogoa, Prince jaunarekin, artista handiarekin, eta rock zaharraren izar batzuekin amaituko. Bai, The Doorsekin, eta karri doan kanta People are Stranger, hau da, jende arraroa da, eta... Nortaz ari zara? Oroar, igual nere burua. Bai. Izen deiturekin egin dugu gaurko dekaloga. Mila eskera unitz, Santi Leonen, nahi duzun arte ongi izan. Agur. Faces come out of the rain when you're strange. No one remembers your name when you're strange. When you're strange. When you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange. Hola. Kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa. Metropoli normala. Agur. Aio. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 948-0603-0. Reformas CIA, gure konpromisoa, zure lasaitasuna. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948-15-4301 telefono zenbakian. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948-33-0303. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea.
Metrópoli forala. Klingondarra, bizarduna, Jedi maisua, ziborga eta Spiderman bere aisialdian, zientziazalea gainontzekoan. Bagoaz zientzia eta teknologiaren txokora, bagoaz frikiziora. Zeinekin, makillak iskirekin, edo mundu ez digitalean ezaguna den gixan, Aitor Zandoetarekin, egunon Aitor. Kaixo, egunon saioa. Zer mozailtza? Oso ongi, eta zu? Oso ongi, beti bezala, betiko martxan eza. Bai. Aste honetan ere, karri dizkiguzu oso gai mamitsuak izan ere, joan gara atmosferara, joan gara ilargia, bidaiatu dugu espaziora toki askotara, baino orain pentsatzen ari ira, ez gizakiok, baizik ta beste zerbait bidaltzea, hurbilen dagoen izarrera. Konta iguzu, hori zer da, Aitor? Bai, bueno, hori proposamen berri bat da, Breakthrough Starshot deitzen da, ze oso proiektu potoloa da, honen helburua da, oinarrian hurbilen dugun izarrera, Alpha Centauri da izar hori, zunda bat bidaltzea. Hurbilen dagoena da, baino alare oso urruti dago, ezta? Oiko teknologiarekin zenbat urte beharko genituzke? Milaka urte. Hasi nintzen kalkuluak egiten, baina gero begiratu nuen interneten, eta gauzak etzuren... Etzoren argi, orduan ez dakego, baina pila bat. Milaka urte, oso distantzia izugarri handiak dira. Eta zertarako joan nahi dute izar horretara? Zientzia da hori, zientzia. Zientzia da hori, joan nahi dute. Ikasteko, esploratzeko. Jakiteko. Bai? Bueno, hori da proposamena, karo, gauza da, distantzia hain handiak izanik, gauzak abiadura handian bidali behar ditugura. Gauza abiadura handian bidaltzeko, gauza txikiak izan behar dute. Beraz. Eta ni harrituta geratu nahi, zain zuzen eraren txertan aipatuzu gauza txikiak izan behar dutela, tamailarekin ezaz, zein neurri eukiko lituzke espaziora bidaliko luketen horrek? Bueno, zentimetro karratu bat edo izango luke, txikia izango litzateke, ez dago beste aukerarik argiaren abiaduraren 120an bidali nahi dute, hori abiadura izugarria da, pasada bat izugarria. Ikaragarria hori azeleratzeko txikiaz bada ez dago modurik gaur egun dugun teknologiarekin. Eta nola izanen zen gauza txiki hori, gailu txiki hori, abiadura horretan jartzeko prozesua, ze tresna edo erabiliko lituzkete hori egiteko? Bueno, proposamena nahiko berritzailea da, alde batetik hori espaziontzia dozun da oso txikia izango litzateke, eta bestaldetik laser belak erabiliko lituzketa. Eta laser belak zer dira? Hori da. Txalupek erabiltzen zituzten belerantzeko dira, oso finak. Belauntziak bezala, baino laserrekin. Belauek oso finak dira, mikra batzu baino ez dituzte, oso areinak izateko, metro bateko azalera izango lukete, eta hauek azeleratzeko erabiliko lirateke laserrak. Bitu ze mekanismo kurioso ardunez, betiko belak baino laserrak. Ta laserrak mendik, mundutik? Lurraren azaletik, ez baitago teknologia horrelako laser puskak espaziora bidaltzeko, horrelako laser puskak ez dira existitzen oraindik, gaur egungoak edo saltzen dituzten horietako, baina milioika aldiz potenteagoak izan beharko lukete eta guztia. Hori garatuko balitz zenbat urte beharko lituzkete iristeko gertuen dagoen izar horretara? 20 urte. 20 urte? 20 urte. Ez da gutxi, ez da? 20 urte. Eta gero informazioa iritsi dadin ere? Transmititu dezaten bertatik? Pentsazazu, 4 argi urtera dago, beraz, zunda ara iristen denean, 20 urte pasata, bidaliko lituzkeaz lehenengo datuak edo argazkiak eta informazio horrek beharko lituzke beste 4 urte gure gana iristeko. Beraz, gehitzen baldin baitugu, 24 urte beharko genituzke jakiteko zer ara iristeko eta gero informazioa bidaltzeko eta jasotzeko. Bueno, hori hasteko, baina teknologia ez dago garatua, eta orduan, lehenik eta beste 20 urte beharko dituzte teknologia hau garatzeko. Beraz, demagun 40-50 urtetxo izanen dira. Urtetxo. Bai, kafetxoa hartzeko denbora nahikoa. Entzun dezagun Star Trekeko musika hori. Space, the final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise. Its continuing mission to explore strange new worlds. Eta hortxe, espaziotik lurtartuko gara pixka bat izan ere oraingoan, ordenagailuak mugikorrak eta tabletak izanen ditugu gogoan gehien erabiltzen ditugun gailuak. Ta oraintxe entzunen dugu ezaguna eginen zaigun beste doinu bat, Windows 95arena. Hau berez,
Windows 95aren doinua da, ezta? Bai, zaharrunoek ezagutuko Niri, dute. nik ere ez dut ezagutzen. Nik ezagutzen dut, bai. Bai, abioi soinua dela esaten duzu, nik ez diot trastarik hartzen, baina pentsatzen dut... Abio soinua, bueno, hori, martxan jartzen duzunean egiten duen soinu hori. Orain beste bat entzuten dugu, ez da, liburutegietan eta jende iritsi, Windowsa martxan jarri eta tirari musika horri. Bai, hainbeste gorrotu. Gorrotuzu. Bueno, orain mintzatuko gara iragarritako eriotza baten kronika eginen dugu. Bai. Izan ere esan da hil egin behar dela zein eta ordenagailua. Ordenagailua edo PCA edo mai gaineko ordenagailua hiltzen ari da. Orain ezagutzen ditugun betiko ordenagailu horiek ja... 10 urte daramatza hiltzen, oraindik ez da hil, vale? Bueno, baina bai esaten da gero eta gutxiago erabiltzen dira. Agonizatzen ari da. Saltzen dira. Steve Jobsek egin zuen iragarpen hori, ez da? Steve Jobsek aurre ikusi zuen honen eriotza, baina Steve Jobs hiltzen ordenagailua baino lehenago. Ta, bueno, hori da gertatzen dena, ez da, gero gailu eramangarri gehiago erabiltzen ditugu, telefonoak direla edo tabletak direla batez ere. Kontua internetera gaur egun sarbide gehienak, gehienak ez da, baina bai handi bat, gailu eramangarritatik egiten dela, ez da? Interneteko trafikoaren 40% mobila, tableta edo alakoen bidez egiten da. Begiratu nuen, gaur begiratuko bagenu, agian izango litzateke altuagoa. Seguruenik, gero eta gehiago. Diotenez, webgune askotan, bisita gehienak iristen zaizkie gailu mugiko horretatik. Badago baina arazo bat, ez da? Izan ere gailu hauek ez dute gauza guztietarako balio, adiez, idazteko, irudiak erretokatzeko alda, baino ez PC batean egiten den kalitate berarekin. Hori da hauek duten arazoa, saltxeatzeko balio dutela Facebooken sartzeko edo Twitterren edo interneten pixka begiratzeko edo olako gauzetarako baina lan egiteko ez dute balio. Idazteko oso ezerosoak dira edo gero irudiek manipulatzeko eta iezinezko ez baitagoia softwarerik horretarako. Beraz, ideia batzuk baude airean. Eta horretan ari dira bueltak ematen. Bueno, datorkigunak bateratasuna da edo konvergentzia, convergence. Naste alegia, ez? Hibrido bat sortzea, tableta, ordenagailua eta... Bai, honen helburu izango litzateke, zuk zure telefonoa duzula, baina zure telefono hori zure ordenagailua ere badela. Ta noiz izango da zure ordenagailua? Zure telefonoa pantalla batera eta teklatu batera konektatzen duzunean. Ordun, izango dela ordenagailu osoa. Ta lan egiteko behar duzun guztia horri izanen duzu. Bitartean, hori da, telefono bat edo tableta. Ja, Microsoftek egin ditu aurrera pauso batzu bideo horretan, ez da? Bai, Microsoftek badu bere proposamena, Continuum izenekoa, etzen lehena izan proposamena egiten, hori aipatu beharra dago, baina bai garatu zutela, erakutsi dute iada nola funtzionatuko luken, ez dago salgai, baina honek lortzen duena bada hori, zure Windows telefonoa, pantailara konektatu, teklatura eta sagura, eta hor daukazu zure betiko Windowsa lan egiteko prest. Honek duen arazo da, betiko aplikazioak ez dutela balio, aplikazio berezia garatu behar dira, hauei deitu diete Universal Apps, edo App gailu guztietarako, orotariko gailuetarako balioko luketen appsak, ez da? Hori da, eta beraz gaur egun erabiltzen ditugunak ez dute balio oraindik, baina hasi dira garatzen, bai. Orduan berez, etorkizunen gaur egun lortu dute beti gutxi gora bera beti konektatuta egotea, baina gainera lortuko dute beti konektatuta egotea ordenagailu oso batekin. Hori da, eta zu daukazu zurea den ordenagailua. Edo norazoa zela. Zertarako behar dugu hori, zertarako behar dugu beti ordenagailu bat soinean eraman, zertarako beti internetera konektatuak. Gauza pilo bat daude egiteko, ezin da denborari galdu. Eta bitartean bizitza pasatzen zaizu begien paretik. Bueno, hori izan daiteke bizitza, ez? Beste proposamena software librearena da, Ubuntuk proposatu du. Beste modelo bat proposatzen du, ez da? GNU Linux da, software askea, eta honek bai garatu duela, eta jarri badituela. Probatu duzuzuk alako modeloren bat, Aitor? Ez dut probatu. Erosiko nuke, baina ez du dirurik, beraz, badakizue lagundu nahi badidazue. Hemen crowdfunding kampaina. Bai, abiatuko dugu, bai. Oso ongi. Eta mobilaz ari garen honetan, Nokia zar bat joka entzuten ari gara. Izan ere, berriz ere, sakelakoak, segapotoak, mobilak izan den ditugu izpide zergatik.
Bueno, AMC Entertainmentek, hori da Estatu Batuetako zinekaterik handiena, 350 sala dituzte, Txinan ere bai, esan zuten, joan den astearen hasieran, baimenduko zutela mugikorren erabilera sala batzuetan. Eta horrek zer sortu zen izan ere polarizatu egin ziren iritziak, ez da, batzuk kontra, besteak alde, baina aserreak asko kondizionatu zuen egoera. Aserraldi izugarria, badakizu zinefiloek ez dute hau onartzen, eta azkenean atzera egin dute, ez dute hori aurrera eramango. Zeintzen eta mai gainean jarri zuten planteamendua, okerez banez zen gazteentzako eta zaharrentzako gela berezi batzuk non pelikula ikusi eta gainera aldi berean mobila erabili daiteken. Hori da, gaztetxoentzako salak egongo lirateke, han telefonoa erabili daiteke, besteetan aldiz ez. Zuk uste duzu ze abantaila edo ekarriko lituzke mobila erabili izateak pelikula bat ikusi bitartean? Nik uste hau egin beharra dagola, pelikula bat ikusten ari zarela, izan dezakezu zer esateko, ez? Eta hori gainera, doaineko propaganda da, pelikula egin duten entzako, zinementzako, hori onartu beharra dago, gaur egun, edo zer gauza ikusten duzula, segituan, sartzen zara Twitterren edo Facebooken, eta etxe ara begira, edo hau... Eta pantailan hitzak izate horrek ez aldakar atentzioa gauza bakarrean mantentzeko gero eta gaitasun gutxiago, txikiagoa izatea? Nik gaitasun hori galdua dut dagoeneko, enaiz gai gauza batean aritzeko. Pentsa ja da, ezkarela kapaza pelikula bat ikusi, eta ordu terdiz egoteko mobilari begiratu gabe. Hori izugarria da. Eta gero eta gutxiago, gero eta gutxiago. Hori, baina hitz egitearen bezalakoa da, ez da, lehen agian zineman ondokoarekin komentatzen zenuen, eta, gaur egun, jende guztiarekin komentatzen duzu, beraz, horren... Jende guztiarekin komentatzen duzu digitalki, eta agian inorrekin ez aurpegi, agian inorrekin ez aurrez aurre. I turn on my computer, I go online, Welcome. And my breath catches in my chest until I hear 3 little words. You got mail. What is going on with you? Is it infidelity? Zer entzuten ari gara? You've got email. Tienes un email. Hori izan zen, 1998ko filma. Plestozenoko film bat. Pleistozenokoa, bai. Eta oso merenga, oso romantikoa, eta horietakoa. Posta elektronikoa hartuko dugu izpide izan ere, horire askotan iragarri dute hile eginen dela, baino sekula ez da hiltzen, eta oraindik jarraitzen du. Hori jarraitzen du, lanerako eta oso erabilgarria. Naiz eta hasi den jendea WhatsAppen bidez dokumentuak partekatzen. Hori da, hori beste berrik. Horrekin ados nago behintzat. Galtu behar nizun, posta elektronikoaren erabileraren inguruko azterketa bat egin dute, ezta? Eta zeintzu dira ondoriotako batzuk? Azterketa egin dute, eta ez dakit 6.000 milioi posta elektroniko aztertu dituzte. Juren baimenarekin, horire... Eta erabiltzaileen baimenarekin, hori da? Hori garrantzitsua da. Eta ikusi dutena da, beti errepikatzen dela zerbait. Adibidez, luzera ohikoena 5 hitzetakoa dela. Oso laburra, ikusi dutatu eta iruditzen zait oso motza da 5 hitzetako email bat. Bai, eta gazteenek laburragoak. Kaixo agurta eskerrik asko esaten baldin baduzu, ja lau hitz gastatu dituzu. Komak ere ez dituzte zenbatuko bestela. Ja, igual jendeak jadan ez dait puntuazioa erabiltzen duen ere, ez da? Bai. Eta ze gehiago ikusi dute, egun baten buruan erantzuten du erantzunen 80%, ez da? Egiten da egun baten buruan. Egun batean egiten da. Jaso eta hurrengo egunerako jada erantzuten da. Baino, aldiz, baldin badauka dokumenturen bat atxikitua, gehiago. Eranskinik badago, kostatzen zaio bikoitza, beraz 2 egun. Beraz badakizu, erantzuna nahi baduzu segituan, ez bidali beste dokumenturik, ez bidali argazkirik, ez bidali bestelakorik. Eta zeintzuk erantzuten dute azkarren eta laburren? Azkarren eta laburren gazteenek, noski. Eta zaharrenek nolabait, gehiago idazten dute, luzeago, kostatzen zaie gehiago idaztea, hori ikusi dute, bai. Eta honekin amaitzeko nahi xelebrea egin zaidan beste datu bat ere badago, ezta? Elkarrizketa bukatu ala geroz eta motzagoak dira imeiak. Bai, hor bitxia da, zeren ikusi dute, elkarrizketa bat noiz bukatuko den jakiteko gai dira, hor ikusi dezakete, algoritmo batzuekin. Eta ze gertatzen da, elkarrizketa bat dagoen bitartean, bi pertsonek idazten dute luzera bereko mezuak. Baina, iristen da puntu batean zeinean, bat hasten da erantzun motzagoak, laburrakoak bidaltzen. Eta orduan hasten daia elkarrizketa hiltzen, ezta? Eta azkenik badago tarte luze bat, eta orduan tarte luze bat dagoenean, bietako batek erantzungo du oso labur, eta hor bukatu da
izketaldia edo. Bai. Beraz, aldez aurretik jakitea zer pasako den gure elkarrizketekin ere erreza da. Bueno, ordenagailuek badakite, akaso gai izango dira gure mezuak idazteko ere. Oso. Lan hori kenduko digute. Auskalo. Eta posta elektronikotik guazen oraingoan jolastera. Pac-Man entzuten ari gara? Bai, beste gauza zarruna, gaur zarruna etorri gara. Nik Pac-Manean aritzen nintzen, hori gustatzen zitzaidan. Bai, baita ni ere. Bai, eta zergatik ekarri ditugu bideojokoak gora, aurrekoan aipatu genuen balio zutela zelulak, molekulak tolesteko, ezta? Eta gaurkoan beste gauza baterako ere balio dute bideojokoek. Bai, mekanika kuantikoarekin zerikusia duten kalkulu batzuk egiteko ikusi dute bideojokoak oso baliagarriak direla. Hasiera betan superordenagailu batzuk egiten zituzten kalkulo hoiek, ez da, baina ikusi dute gizakiak are azkarragoak direla ordenagailuak, baino hain justu kalkulo hoiek egiterako orduan. Bai, hala da, nonbait intuizioa oso erabilgarria da, oso eraginkorra da gainera, eta erabili dute, erabili nahi dute hemen ikusi dutena edo ikasi dutena algoritmo hobeak erabiltzeko. Ze izen du jokoak? Quantum Moves, eta badago ordenagailuentzako, badago mugikorretarako ere bai, beraz nahi baduzue jeitsi eta lagun dezakezu. Eta zer ikusten da, zuk irekitzen duzu, ze hola oso abstraktua dirudi, ez da mekanika kuantikoa? Ez dut instalatu, ez dut lekurik nire mugikorrean, ez dut lekurik, ez dut Windows erabiltzen. Goza gehiagin instalatuta izanen dituzu. Ez dut lekurik, beraz lagundu nahi baduzu, Bueno, dena dela esan dezagun, 10.000 parte hartzaile badaudela eta 5.000 partida egin dituztela orotara, ez da? Bai, eta hori, lagundu nahi baduzue, badakizue. Jeitsi, instalatu eta egin zientzia. Eta jolastu eta egin zientzia. Osongi beraz, onaino gaurkoa Klingon darra bizarduna Jedi maisua ziborga eta Spiderman bere aixialdia. Aitor Zandoeta izan da gurean. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri, Aitor. Bizi luze eta oparo. Berdin, ongi pasa, jo. Ni naiz zure lizentzia. Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioak kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Bagoa zentzule, minutu bat besterik ez, 11 izateko, goizeko 11 izateko, gogoratu ordu bat aterrietan informatiboa, etxe honetan Euskal Herri Irratia.eus, FMko 91.4. Bihar ere zeharkatuko dugu, zure ondoan, zure eskutik Metropoli Forala jo eta ongi izan. Goizeko 11 dira.
Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Bilbon udalegea aztertzeko jardunaldiak antolatu ditu IBAP erakundeak, aditu asko ari da parte hartzen jardunaldi hauetan, jada hitz egin du Iñigo Urkullu lehendakariak eta leialtasun